Kaixo, arratsaldeon, gaurkoan sopelako pilotalekuan aurkitzen gara. Gaurkoan finalak izango ditugu bertan, Bizkaiko txapelketako finalak alegia. El Corte Inglés sari nagusia izena daukan txapelketa honek, 4 partidu izango ditu gaurkoan. Lehenengoa hemen berotzen ditugula da, kadete gazte mailan Paleta Larru sarituko dira, eta gurekin baitugu Jagoba Madariaga, Armintzako arduraduna, eta Andoni Urrutia, Artepe Gatikako arduraduna. Bueno, Jagoba, lehenik zurekin, gorriz doaz zureak, favoritoak. Ligazkan 3. postuan, goiko postuetan ibili dira, naiz eta ez diren zuzenean klasifikatu, eta gero euren aurkaritzak ere ondo atera dituzte aurrera, ezta? Igual finala apurtza sorpresa da, azken finean 3. eta 4. direz, eta lehenengo eta 2. ligazkan final erdietan kanpoan gelditu direz. Neuriek pasen azpian Bakioren kontra zeban final erdiak, eta egia esan oso partido fina egin zuten, eta horren ondorioz ondo irabazi zuten. Eta gaur, finalako partido dekoten eta ia irabazten dugun. Bueno, eta urdinez Artepekoak gatik edukiko ditugu. Ligazkan emaitxariko onenak ez dituzte izan, baina euren partiduak eliminatoriatan aurrera atera dituzte polito eta sufrituta uste dut, ez da ere? Oso sufrituta. Nitzat gaur favorito dira nitzakoak, bikote oso fuertea da. Ligazkan uste dut emeretzi edo 35 partidu zutela gureak. Final bat da zan dugu enpresa Jagoak. Eta gureak oso tranquila dira eta ia. Suerte egon eta partidu bat irtertzen bada. Bale, eta komenta eguzu, Andoni, pixka bat. Azkenengo boladan badabil pilotari pila bat irtetzen hortik kanteratik, arrobitik bazaudet pila bat ume ateratzen eta lan hona egiten, ezta? Ez Armintzan bezala, baina, saiatzen gara gure, humiltasunagaz, apurka badauz ume txikiak, afezinako izten, eta, urtean lan osoan egin, eta, pizka bat. Eta, zenbat dituzu orain eskolan, zenbat ume edo? 25 holan, 25 entrenatzen, gero konpitetzen eskolar bezala, 10 edo 12 uste dut. Zenbaki honak, azkenengo garaietan gorakada nabaria egiten ari da erraminta, eta, Armintza, klasiko bat, arrobi kontu honetan, ezta? Azkenengo urteetan, zenbat ume edo dauz Armintzako eskolan? Oin egia esan, igual, garai honetan, igual ume gehien dekogun garaia da, 30 ume inguru dekoguz, eta hori, egia esan, beti esaten dugu berdina danak, ez dagoela asko gehiagorik, eta gauzak bere klubean ondo ditzen duguz, alden einean umeak zaintzen ditugu, eta frontoia beti irekita da guztiontzat, eta hori egiten dago gu horrelako arrobia izatea. Eta pronostiko bat ematen atrebitzen zari, 34 guk irabazi. Eta? Nik ez dut esan. Superfizio. Bale, eskerrik asko, Jagobaren eta Andoniren hitzak hortxe, eta partidoarekin hasiko gara laster. Eskerrik asko.
aldetik. Hortxe, kemen, ezkertia. Eta horra, Armintzaren lehenengo tantua, gorrien lehenengo tantua. Ematen du pilotarekin ados ez daudela eta beste berrito baten bila zestainora. Bikote gorrian, Pau Ortega eta Kemen Bergara ditugu. Biak 2008 garren urtekoak, kadete bigarren mailakoak. Esan beharra dago, kategoria honetan kadeteak eta gazteak edo juvenilak maila berean jokatzen dutela. Eta urdinen partetik Jon Alboniga eta Oier Torre nagusiagoak direnak, juvenilak. Jon Alboniga 2007koa eta Oier Torre 2006koa. Hortik, adin abantai hori badute. Momentuz Armintzarrak erasoan tantu honetan, defentsa lanetan artetekoak. Hortze aukerako pilota, jaso egin du. Luze doa, tantu hau. Erasoko aukera Artepek. Eta gora joan zaio Pauri. Bueno, momentuz urduritasun puntutxo hori nabari zaie pilotariei. Badabiz lan eta lan, baina agian sentsazio honen bila momentuz. Sakerako prest Oier Torre atxelaria. Gatikarra, bera. Mungian bizi dena, baina Gatikako elkartean aritzen dena. Eta sakea ez da ona izan. Errestoa bai. Eta 2 eta 3 markagailuan. Gorriak 2, urdinak 3. Ezkerrez eutxi. Hausart, Pau Aires, eraman egin du. Eta orain asmatu zin, laugarrena urdinentzat. Bueno, urdinak sakera. Ez da asmatzen ari sakearekin Oier, eta hori ordainetan, Armintzak tantu errestoz berriz ere. Badabil pilota berotzen eta horrek arinago jotzea esan nahi du eta orain joko azkarragoa, tantuak azkarragoak ere, launa markagailuan. Eta prebian komentatu dugunez, bikote hauek, 3. eta 5. postuan salkatu izan dira ligazkan. Ez dira goiko postuetan ibili, baina gero eliminatoria horietan
euren partidoak aurrera atera dituzte, final laurdenetan eta semifinaletan. Armintzak Zaia irabazita final laurdenetan eta Alaitasunaren bikote bat semifinaletan. Eta aldiz Artepekoak final laurdenetan Alaitasunako beste bikoteari gailendu egin zaie. Eta semifinaletan favoritoei lehenengo postuan geratu diren danak bat Mungiako elkartekoi. Hortik, final hau naiz eta ligaskan gorriak irabazle izan, irekia dago. 5 markagailuan. Eta berriro ere Errestos, Kemenek atxetik tanto egin. Pilota baztertuta, guztiz gozatu gabea, baina hormara sartu denez, tanto gorri. Luze izango da hori, bai. Luze, bigarren sakea Armintzako eskertiarentzako. Eta Errestoan ezin Jonek. Jon Alboniga aurrelaria ikusten duzuen moduan, mutil oso fuertea, kolpe handikoa. Eta atzetik Oier, finagoa, langilea. Eta hor saltoka ezin izango, oin horrek lurrean jarri behar dela. Jon, animo. Gaztetasuna momentuz nabaria da urduritasun puntu horretan. Eta agian beren jokoa ezin desplegatu dabiz bibikoteak. Betidanik ezin da esan den moduan, finalak ez dira izaten partidurik onenak, baina irabazi behar dira. Eta hortxe, Jonen taltu galanta, Ormabikoa, intentzio osoz dokata, arrasto marratik gertu eta sarera zuzenean. 6 eta 8 markagailuan. Oso Erresto ona berriz ere, eutxi. Pauk aukera, pilota ondo sartu eta tanto onakoan. Oso ondo aprobetxatzen ari dira Oierren sake guztiz eson horiek eta Errestoan tantoak egiten gorriak. Gogoratu, honen ostean Palamotxeko nagusi mailako finalak izango ditugu. 3., 2. eta lehenengo mailakoak orden horretan. Gozatu gabea. Huts egin ostean jasotakoa. Hor ikusten dugu Kemenen abilezia kantxatik mugitzeko oso azkarra da, oso pilotari bizia. Eta asko ibiltzen dena kantxan, eta horrek pilota gutxi faiatzera eramaten du. Pauk aldiz, pilota daukanean oso arriskutsua da erasoan, naiz eta honetan kanpora joan zaio. Zuzenean kanpora, kontrakantxara, eta urdinen 7. Momentuz gertu markagailuan, ez dago alderik hartzen duenik. Sakearekin ez dabiz guztiz esmatzen bikote biak, eta horrek gertu mantentzea batako estetik ekartzen ari da.
Pauk errebotera, zuzenean, baina airez txapapera. Hor ikusten dugu Pauren kolpea. Gailentzen ari dela, pilota erraz daukanean oso modu errazean atxeratu egiten du pilota. Agian jokaldietan eta ez da trebeena, baina horretaz baliatu egiten da, kolpe horretaz, eta momentuz balio izaten ari zaio. Alderik handiena orain markagaioan, 11-7 gorrientzat. Kemen sakera, oso sake ona. Pauk ezin aprobetxatu. Defentsan Oier ondo. Eskerrez jaso. Jaso egin du, hala, nola. Hor bai, Jonek erasora. Osatu gabea, beste ormabikoa. Eta bigarren ormabikoa, Jonen partetik. Ikusten dugu, hortxe aurrean pilota daukanean ez duela barkatzen. Oso ondo botata, naiz eta Pau honetan gertu ibili den pilota hori harrapatzeko, baina tantua urdin. Sake hori bai, luzeagoa. Erantzun onak emanek. Erantzun ona eta tanto. Eta ematen du Jagobaren esanetan pilota mantenduko dutela, hortxe botilleronen lana aipatzekoa da, eta Jagobak pilota berdina mantentzeko esan dira. Airezion, gozatu gabea, baina komunikazio falta gorrien artean, eta horrek Kemenen pilota bera joatea ekarritzen du. Badakigu, kirol honetan komunikazioa oso garrantzitsua dela. Hor atxelariak agindu egin behar du, eta aurrelariak erabaki. Kasu honetan erabakia da ondo egin eta pilota bera joan egin. Nahi gabe eroritakoa, hortxe txapa gainean, eta bote batera Jon ezin izan da heldu. Beraz, lauko aldea berriro ere gorrien aldea. Ondo kokatu gabe, hor Pau, puntarekin jota, pilota zuzenean bera. Tentsioa nabari kantxan. Badabiz, gozatzen. Pizka gehiago gozatzen orain lau pilotariak. Eta Artepe berriro ere markagailuan gerturatzen ari da. Badakigu betikora etorrita ere arriskutsua dela ibiltzea. Eta horretan hori ikusten dugu Oierrek bere entrenatzaileari zeo zer eskatzen, pala aldaketa edo ez dakit hautsi egin duen. Baina partiduak aurrera darrai.
Hortxe bier. Eta Jonek, ez dakit nahi egin duen, Ormabiko botatzea Jon egin da, eta palma bat bera Jon egin zaio pilotari. Zartzekotan, tantu ederra. Moztua, ezkerrez eutxi Jonek. Bai, ondo atxeratu, Pau, eta errezko galanta. Naita, Ormabikoa, eta bigarren botean harrapatu egin du Jonek. Hor oso trebea da, hemen pilota daukanean hormatik gertu, ezkertia izan da Ormabikoa arrastasunez bota egiten du. Askotan errepikatuko duen jokaldia izango da, segurenik. Osta barruan, eta Jonek huts. Bueno, denbora eskatu dute alde handienarekin orain gaudela, denbora eskatu dute Artepekoak. Hortxe, partiduari nolabait buelta eman nahian. Beraia botilleroan hitzak entzun nahian. Lasaitza eskatuko diote. Superatzen dugu, gorriak berean jarraitzeko esaten ari zaiela iagoak. Eta hortxe handonik, partidu honi buelta emateko gomendioak emanez. Ziurrago sentitu bat diren kantxan Artepekoak. Jonen potentzia hori gehiago aprobetxatu behar dute. Baina horretarako lasaitasuna eta nervi horrek bertan bera ustea behar dute, bai. Palarekin gustora ez dabilela ematen du Biderrek eta aldaketa egingo du. Ea pala izan den aitzakia guztiz gozatu ezin horretarako. Eta pala berriarekin animo berriak. Gogoratu, partidu hau 35 tantura jokatzen dela, naiz eta gerokoak 40 izango diren, Palamotxa 40 tantura jokatuko den. Hauxe, paleta larruzkoa denez, 35-era. Gogoratu beharra dago, kategoria honetan, irailetik bueltan dabizela txapelketan sartuta. Nagusitan txapelketak laburragoak badira ere kadete gazte maila honetan txapelketa luzea egitea erabaki izan du Bizkaiko Federazioak. Eta irailetik dabiz, ligazka eta eliminatoria horiek jokatzen. Eta gaurkoan finala. Iaia 3 hilabete beranduago finalera heldu direnak Armintza eta Artepe. 16 eta 11 gogoratu, markagailuan, gorrien alde. Hortxe, aukerakoa, orain bai, ondo atxeratu egin du. Rebote hori ez da irtengo. Eta kantua urdin, Laura, ozta bere. Eta orain bai, badaukagu gurekin Patxi Zizkar, lehen aurkeztu dugun moduan, pilotari ohia, Kureneko arduradun nagusia, eta
pilota eta palaren munduan milatan aritutakoa, ezta? Arratsaldeon Patxi. Arratsaldeon, ekain eta... Lanpetuta ikusi zaitu, ezta? Bai, bueno, hemen finalak antolatzen ditugunean beti dago zuzure egiteko eta horretan jardun gara. Bueno, minutu bat emango izuet partidua nola doan aztertu ahal izateko eta oraintxe zuen komentarioak edo entzungo ditugu. Ikusten ari gara, kemen oso erraz kentzen ari dela sakearekin Gatikako horrelaria eta horrek abantaia ematen die saketik eta pilotari txapara joan zaio Oierri. Bueno, Patxi, ez dakit pilotaria jarraitu izan dituzun zu ere kategoria honetan bikote bat izan duzu ere. Bai, ezagutu dituzu pizka bat, ezta? Bai, gureak dire apurbet gazteagoak, baina, bueno, hala ere ni uste dut kriston txapelketa egin dutela eta, bueno, hemen finalera egin diren bikote biak uste dut izan direla ligan honetarikoak edo merezimendu Komentatu, naiz eta ligazkan agian goiko pustuetan ez diren ibili, eliminatoriak aurrera atera dituzte eta hemen ditu, horrek ere bere balioa dauka. Bai, gero, akauen ligazka baten beti daude edo lesiñoak edo segunetan non jokatzen duzun, horrek ere eragin auki aldu eta hemen daude finalen merezi dutenak. Argi dago. Bueno, berriz ere urdinen aldetik takada honen ostean denbora eskatu dute, zerbait ardatu beharra dago, argi dago, 8 joan dira gorriak, 20 arte, lan erdia baino gehiago egin dituzte, eta ematen du partidua bidean badutela txapela Armintzaldera eramateko. Bai, nik ikusten doaz apurbete Armintzarrak apurbete igual lasaiago, ez? Batez ere hemen ni uste dute lauretan plazagizunena dena eta igual nervioak eta hobeto jasaten dituena eta hori adin hauetan asko irabaztea da. Bai, komentatu dugu oso mutil urduria dela, oso mugidua, baina gaurkoan gehien bat sakearekin eta gero pilota jasotzen ere erraztasun ez da biela eta bai, hori da betikoa. Batez ere ateratzen dutenak lehenengo sakerekin mina egiten badute, gero jokatzeko momentuan beti daude lasaiago eta daude sartuago partiduan. Eta hor, pilota moztuz, Pauren tantoa oraintxe. Galanta. Eta Patxi, kategoria hau oindala 2 urte daramala federazioak ateratzen euren txapelketan eta badoa arrakasta hartzen, ezta? Zelan ikusten duzu? Bai, nik, igual nabaritzen dute, igual gazteagoak direnak, igual nabaritzen dute indarraren kontua eta lehen esan duguna, plaza gizona izatea edo ez, horra, hemen 2 edo 3 urteko diferentzia askotan nabaritzen da. Baina, ni uste dute oso erakargarria dela gazteentzat, horrelako txapelketak eta antolatzea, zeakauen apurbet pala suspertzeko egin behar da, horrelako txapelketak egin behar dira. Eta hobeto dira, igual, 8 edo 10 bikote izatea, apurbet kadete eta juvenil mailan dauen moduan, 2 kategoria egitea, kadete puruak eta juvenil puruak, eta igual, txapelketa apurbet eskazago izango zen, ni uste dut, ikusi doanagatik. Maila honeneko kadeteak eta juveniak aritzen dira honetan, eta egia da, txapelketa erakargarria irtetzen dela urtero, oso berdindua, eta haien goraka da, azken urteetan nabaria dela. Oso nabaria, eta uste dut horrelako txapelketak antolatzea, beraientzat ere bai da reto bat, eta ze batzuk dire gehienak ezagutzen dire, eta akauen sarrena direlako, eta gazteak gazteena direlako, beti daukate amorru hori nagusia irabazteko, eta esan dakoa, ni uste dute oso ondo dagoela antolatuta gaztea guentzat.
Bueno, sakerako aukera orain Oierrek izango du, Saspira hurbildu egin dira. Ea sakearekin armatzerik daukan honakoan. Horrek egingo badio. Mola baiteraman. Paso, Kemenek. Ondor, Oier. Zabaletik, eta ez da galduko pilotari. Tantua gorri berriz ere. Ganera, igual gero ikusiko dugu palamotzen eta apurbete hobeto ikusiko dugu, baina paletaz jokatzeko ni uste dute frontoi hau da apurbet motxagoa, dekoz iago eta 15 metro, baina paletara jokatzeko oso noblea da eta paletista guztiak oso gustura ibiltzen dira gure bonbenoren. Dekozen neurri horrek gero nabarituko ditu argiago, baina bai, kategoria honetan eta material honekin uste dute oso aproposa dela. Bai, gehiago peloteatzen dute eta ni uste asko zer sartuta dauzela partidua. Oraingoan ikusi dugu aurrekoan saiatu egin dena Ormabiz Kemenek, oraingoan kanpoan joan zaio zuzenean. Jokaldi polita, baina arriskutsua. Bai, hori ikusten da Kemen oso sartuta dagoela partiduan eta konfiantza zoarekin. Baina beti ez dira sartzen. Ja. Defentsan lanean. Eskerrez jaso, aukerako da. Hauze bai, rebote txulora zijoan pilotari, eta tanto. Poliki badoaz, Armintxarrek aurrera. Margena hartzen ari dira. Bai, ganera, tantu gehienetan aurpegiz jokatzen ari dira, eta hori... Bai. Erasoan ikusten ditugu, saketik gehien bat, eta batikakoak naiz eta defentsan ondo aritzen ari diren, zaila da, tantoak aurrera ateratzea defentsa lanetan. Hortxe bai, gozatu da, joanen pilotaka hori, eta errebotea Kemenek ezin eraman. Hortxe bai, ondo gelditu izan da, hankak ondo jarri, eta pilota hori errebotera. Oso mutilindartsua daukan adinerako Jon, eta... Ez dakit konzentratu dagoen edo nervioso, baina, bueno, ez teko aurpegi ezaio aldatzen, horrelako tanto egin nadgero. Eta kontrakantxera. Ezin gerria sartu, Zabalera joan diz. Eta patxi, komentatzen ari ginen lehen klubetako botilleroekin eta erramintan kluben eskolak gora egiten ari direla eta ez dakit hemen zuek sopelan zenbat mugitzen duzu zen azkenengo urte hauetan eta nola ikusten duzuen panorama. Bueno, hemen adibidez gu dekoguz eskopilota eta pala, eta palari dagokenez egongo dire 12 bat, 14 bat gazte, eta daude oso sartuta pala munduan, bai egia esan da, askok beste kirol bat egiten dute, gehienetan futbola praktikatzen dute, baina bueno, aspaldianik daude palara jokatzen, eta esan dakoa daude
oso murgilduta pala munduan, eta, Badabiz, katxorroak ateratzen. Bai. Ganera ikusten dute gure nagusiek ere bai, Espainiako txapelketa jokatzen, eta, daukatela zeozer polita goian jokatzeko, eta gero, alba da, profesional mundu batera edo heltzea, hori da beste helburu Itz potoloak horrek, ez da? Bai, baina, beti, ilusioa beti eki behar da. Eta etortzen dira pelota partiek ikustera, ni nahiago nuke gehiagotan etortzea, akauen gaurko gazteria gauza asko ditu eskolaz kanpotik eta... Esku artean gehien bat. Bai, esku artean gehien bat, baina, hor dabiz, ni... Eta, kuren pilota elkarteko batzordeak eta alde horretan oso posik eta oso itxera pentsu daude gaudez, mutiak ateratzen ari dira eta importantena, gero eta urte gehiago daukate, egoten direla pala munduan, edo frontoian sartuta hobeto esan da. Badago, etorkizuna, bai. Eta bitartean nirura gerturatu egin dira Artepekoak, sakean asmatzen ari da orain Oier, eta 20 eta 23 jarri egin dira. Mucho. Ze importantea dan, nik entrenatzen duan gaztei beti esaten die gauza bera. Sakea dala, jokaldi garrantzitsuenetako bat, eta sakea ondo egiten hasten baduzu, tanto erdia eginda daukazula. Argi dago, beti esaten da, tantuaren erdia sakea dela, baina nik uste dut tantuaren erdia, baina gehiago izan daiteke. Bai, batzutan, helburua beti da beste aurrelariari esaten dugun moduan eskumak kentzen, saiatu garela, eta hori askotan kenduta asko irabaztea da. Behintzat behartuta sartzea aurrelariak, edo bestela atxelaria sartu behar izana. Hori da. Hortik tantoa aurre zeukitzea saketak. Mucho. Orain bai, gozatuz enpalatzen ari hasiak dira Artepekoak. Eta hortik, markagailuan gerturatu izan. Errebote balanta jaso egin du horrek hemenek. Eta horrekin ezin. Tantu bira orain, urdina. Badago finala. Bai, poliki gatikarrak berotu egin dira. Berotu egin dira, eta... Horra, Andoniren itxak agian zerikusia egin du, eta partiduari buelta ematen ari dira. Betikoa, ez? Akauen botilloren lana beti batzutan asko, zalantza askotan jartzen da, baina, ni uste dut ganera adin hauetan oso importante da apurbete animoak eta baretzeko, eta... Bai, barrutik ikusten ez diren gauza horrek, kanpotik errastasunez ikusten dira, eta horretan botilloa laguntza handikoa da. Bai, gero nagusia beste kontu bada, baina adin hauetan ni uste dut oso garantzitua dela. Bueno, gehien bat nagusiak buru gogarragoak direla. Bueno. Eta gora orain Oierrek eskubian pilota arrazoa izan du, baina gora joan zen. Badoaz aldea hartzen ostabere gorriak, baina ikusi duten moduan ezin dira despistatu, zen Artepekoak badabiz partiduan sartzen. Bai, ezin dute pentsatu partidu irabazita dutela. Batez ere palan, ratxa bat. Esan dugu moduan, sakearekin min asko egin alda, eta hori da. Edozein egoerari buelta eman altzaio.
Aiba! Eta hor, atxelariak eskatu izan duen pilota, Pauk ezin izan du kasurik egin, eta puntarekin joz, ezin izan du itxuli. Hor, atxelari moduan, Patxi, aginduak eta askotan kosta egiten zaigu aurrelariak kasu egitea, ezta? Bueno, atzean jokatzen dugunok, batez ere nagusiekin dekoguz arazoak, arazoak ez digute kasurik egiten, baina, bueno, adibidez, adin hauetan, ni uste dut, izan behar dela funtsezkoa. Bien arteko komunikazio hori, ezta? Komunikazio hori, erlazio hori, izan behar da oso erraza, oso zuzena, eta bakoitza bere egunea bete behar, eta ez egotea horretan arazorik pelota jo ez duelako edo horrelakorik. Baztertu. Atxera korrika jaso egin du pilota hori. Oierrek erasoa, orain Armintzakoak defentsan. Hormabikoa intentsio guztiz, baina sentimetro batzuk bera joan egin zaio. Eta Artepek berriro ere denbora eskatu zen du. Minutu bat ukiko dute hor patxada hartzeko. Eta alde hau berriro zuzentzen saiatzen. Bai, ganera askotan markagailuara begiratzea minasko egiten die batez ere atzetik dauzen pilotariei eta bostantuko distantzia hori. Bai, seguruenik gertu ikusi izan dira hor bira jarri direnean. Hori, eta orain beste bitantu edo hiru eskapatzeak, animo horrek bera ekartzea. Bai, osta bere lanarekin behar diote berriro, eta alden neurrian markagailuan berdin du. Askotan, atzetik etorrita egiten den esfortzu hori, azkeneko tantutan ordaindu egin izaten da. Eta naiz eta Kriston Lanain aurkariak harrapatzeko, azkenengo tantuak nekez hartzen badituzu, emaitzak ez dira honenak izaten. Bai, ganera, gero, honen moduan, jokaldi bat egiten saiatu da, eta txapapera bota du pelotea, eta jaurrengan besoa seguramente kakotu egingo du. Edo igual esaten du usta bere saiatu behar dela. Zabalera etorrita ondo jaso du. Eta hor gehiagi eman nahian, gora, zuzenean gora. Hor ikusten dugu zenbat ibiltzen den kemen kantxatik. Bai. Beti gustatu egiten zaio pilotari ondo jarrita ematea, horretarako ez du esfortzurik aurrezten. Baina nekeak ere pilotaren bat, baino gehiago faiatzeak ekartzen du batzuetan. Bai, pelotari oso dinamikoa da, eta ganera eskertia, eta ni beti esan dut. Eskertiak... Honetan abantai dute, ezta? Bai, jokamaldo honetan gero ikusiko baten bat ere bai, edo bi, eta jokamaldo honetan ni uste dut Kriston abantalia dutela. Bueno, agian berrikuntza guzti hauekin lortuko eskubi hormako frontoiren bat ere, eta eskuitarrak ere gure rebantxa hartuko. Ondo baztertutako pilota berri atera dute Artepekoak, eta Pauk ondo baztertu, eta hormatik ezin izan du atera hortxe Oierrek pilota hori. 29 eta 24 markagailuan. Ez da ondo jarri pilota horretan, baina Jonek
indarrez joan nahi, eta eskerreko hor maikutu eta kanpora joan nahi zai. Indarra soberan, baina ni uste dut apur bete nervioso dagoela. Gazteak dira, gainera Bai. uste dut hauek gatikakoak ez dara matela denbora asko pilotan ere, horrek meritua dauka, baina momentu hauetan, agian esperientzia falta hori nabari zaie. Bai, seguro lehen komentatu zula, baina ni uste dut azpimarratu behar dela Andoni eta bere kideak gatikaldean egiten ari diren lana, ze... Bai, goraipatzeko da. Bai, gainera... 25-30 pilotari izatea horrelako herri batean, bai, meritua. Bere biztanleria oso txikia da besteekin konparatuz, eta batez ere egiten ari diren lana Andoni Urrutia buru izanik mirestekoa da benetan. Bai, ditugu klub berri asko Bizkaialdean, eta horrek ez dauka ordainik, eta hor lanean dabizen jendeari eskertu egin behar zaio. Eta hortxe, Pauren jokaldi on baten ondoren, orain Kemenek azkar bota egin nahi izan du Ormabiko hori, eta bigarrena bera joan egiten zaiona. Tantoa arinak egiten saiatu da, eta ni uste dut momentu hauetan pazientzia gehiago uke behar duela. Txapela agertu ikusten dute, eta hor partidua izteko urduritasun horrek ere kudeatu behar dira. Amorru hori uste dut kontrolatu baldarra. Eta hor dudako pilota, goian jo ez, hemetik ni txarra ikusi dut, baina epaien itxa azkena da. Azkena da, erabakigarria eta... Txarra eman dute, aurreko epaiak txarra eman du, eta epaien nagusiak hori ikusterakoan bere emaitza berretsi egin du Ager Perez jaunak. Bai. Momentu hauetan zalantzasko pelota bat izan alda klabea bikote baten garaipenaren horrelako tentsiotako partidotan epaien lana ere zaila izaten da, eta bai pilotariak, publikoak eta baita lotileroak lan hori errespetatu egin behar dute, eta epaileri euren lana egiten utzi. Eta dena dela, gorriak 32 eta urdinak 27. Hiru tanto faltan. Hiru kontua da txapela. Osta barruan, eta bederatxitik Kemenek pilota baztertu, jaso egin du. Eta hori barruan izango da, eta Pauk aukerako pilota lehenengo garren kuadroan, eta txapa bera joan egin zaio, hor partidua guztiz alde usteko aukera, eta ezin. Hori da. Hain erreza ikusi du, betikoa, bate. Itxutu egin da. Gauza bat baina goiak pentsatu du, eta kauen, kale. Hor bai, errezko hori galanta, baztertuta. Eskure atera dio Pauri eta... Komentatu gu, zeakarekin ez dabil fin oierrek, eta horretaz baliatu egiten ari dira armintzako.
gorriak txapeletik bi tantura, baina egin behar dira. Eta sakea ez da honen izan. Aires aukera Pau, eta ez du barkatu. 34garrena markagailuan gorrientzat. Azken sakea Kemenek edukiko du. Publikoa txaloka, jende asko daukagu gaurkoan sopelan. Barra ditu eserlekuak eta baita goiko aldea ere. Ez dakit kamarak hartuko ote izan duen, baina ambientea kriston, ez da patxin? Bai, ganera oraindik atxaldeko 7 dira, eta ni uste dute arratsalde pasala, jendea... Gaurkoan jaialdea luze doa, eta jendea joan eta etorri egingo da, baina jende asko bilduko gaurkoan. Bai. Seguro baiet. Entzun dut Urdai Azpikoren bat, dagoela hor sosketan, ez da? Bai, ohiturari jarraituz, gure Urkok eta Frontoi Tabernak eskainetako Urdai Azpiko zoragarri bat, eta ardo botila, eta federazioko... Ez daitela galdu ohitura hori, Patxi. Hori, bai. Eskertzekoa da Frontoi Tabernak eskaintzen duen laguntza, eta jarraitu dezala. Erresto baztertu egin da ere, Kemenek erasoan. Barruan osta, aukera Paurentzako. Ondo jarritako eta jaso egin du, Oierre, kaselako pilota jaso duen. Berriro ere, lekura. Beste bat, Mucho. Eskubiz honakoen jaso. Eta berriro ere, jokaldia egin nahi izan du Kemenek. Saiatu da biparetara botatzen. Bai. Hor, gorenean bukatu nahi izan du partidua, baina horma gehiagi hartu egin dio eta kanpora joan nahi izan. Hor, askotan ezin dira horrelako opariak egin, orain sakea urdin, aukera pilota aldatzeko eta partiduari buelta emateko, nez eta tantu batera egon gorria. Eta ez du pilotarik oparitzen orain Oierrek. Naiz eta Pau lanean jarraitzen duen eta oraingoan lehenengo partidu hau 35 eta 29 bukatu izan dugu. Lehenengo txapela, arratsaldeko lehenengo txapela Armintzaldera doa, partidu galanta, gora berak izan ditu. Eta hor Armintzako bikotea, euren entrenatzailearekin bezarkatuta. Zorionak guztioi, eta segundu batean protagonistekin izango gara, beraz, orain arte. Zorionak hemen! Bueno, bagaude hemen gaurko lehenengo txapeldunekin eta elkarrizketatxoa egingo diogu, urduri dauden kameren aurrean edo moldatzen diren, Pau, Kemen, partidu galanta ezta, zorionak lehenik eta behin, nola ikusi duzue partidua, urduritasunak egon dira? Bai, eskerrik asko, bagenekin izango zela partidu zaila, baina nik uste dut urduritasuna eta hori ondo kontratu dugula, jolaztu paretatik zela egin behar genuena eta oso pozioa. Bai, agian Pau, partidu osoan erasoan ibili zarete, eurak defentsan, baina ere bi tantura hurbildu dira, nola ikusi duzue hurbiltasun hori, urduri jarri zarete, ondo kudeatu duzue? Nire ustez urduri jarri gara, baina ondo kudeatu dugu eta azkenean irabazi dugu.
Hori da garrantzitsuena, ezta? Gaurkoan partidu honek ez dira guztiz ondo jokatzeko, baizik eta txapela etxera eramateko, ezta? Bai, gainera gainerukan pasen urteko espinita, ondo. Bai, aurreko urtean gogoratu ikusleei, aurreko urtean ere finalean egon zirela Pau eta Kemen, galdu egin zuten eta gaurkoan txapela Armintzaldera doala. Eta, bueno, zorionak berriro ere mutilak, eta askotan ikusten garen finaletan, ezta? Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko mutilak. Ezin gaurkoan, baina, bueno, txapelketa galanta egin duten artepeko mutikoak ditugu. Ze moduz arkitu zarete gaurkoan final honetan, urduritasuna egonda? Bueno, hasikeran bai urduri, normala finala izaten, baina gero ez gara ibili oso ondo, eukidoguz pelotak ez dugula aprobetxa behar diren moduen, eta izen diregu baino behar eta aprobetxa dire sobeto pelota. Bai, ikusi dugu, hortik gure setetik ikusi dugu, bai, Armintza erasoan ibili dela errazago edo partidu osoan, zuek defentsan lan ona egin duzue, baina horrela zaila izaten da, naiz eta bitantura jarri zareten, nola ikusi duzue partidua bitantura jarri zaretenean, aukerak ikusi dituzue hortxe edo? Bai. Hor gogoekaz, baina azkenan neurek izan dira gehiago eta guk egin dugu zen faioak orain dugu, nik uste dut ezin izan dugula askoz gehiago. Apura da, baina askoz gehiago ez. Bueno, sakearekin oier hor zara oso fin ibili gaurkoan, normalean pilota ondo atxeratu egiten duzu, gaurkoan segurazki urduritasun nerbi horrek edo kudeatzeko momentuan sakean nabaritu egiten dira, eta hortik abantaila hartu dutela Armintzakoak. Bueno, ez dara mazue denbora askorik ere pilota munduan, pala munduan, final batean bazaudete, aurreko urtean ere beste finalen batean ikusi zaituztegu, eta ez dago jarraitzerik baino, ezta? Bai, galan da. Jarraituko dugu batera, ni oso ondo nago, oso gustora joan egaz, eta, bueno, hau da ikasteko, jarraituko dugu, irabazi edo galdu arren, jarraituko dugu jolasten palaraz, azkenean da nahi dugulako, ez da irabazte gaitik edo irabaztea beti da ondo, baina, bueno, da gustoko dugulako eta jarraituko dugu jolasten. Oso ondo, batek irabazteko askok galdu behar dute, eta, bueno, hemen badinote jarraituko dutela saiatzen, eta segurazki txapelaren bat edo eroriko dela, oraindik ere 16-17 urteko mutikoak ditugu eta denbora asko aurretik. Zorionak egindako partidoagatik, Jon, eta etorkizunean final gehiagotan ikustea espero. Eskerrik asko, lanaren bila. Eskerrik asko, eta jarraian hurrengo partiduko protagonistak aurkeztuko ditugu, eta arratsaldeko bigarren partidu hau ikusgai izango dizue minutu gutxitan. Eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon, bigarren partidurako prest pilotariak berotzen ari dira. Eta gurekin Eusebio Melero dugu, Bilboko Klub Deportiboko arduradun nagusia. Eta hemen dator Jagoba ere protagonista bigarren final honetan, Armintzatik. Euse, esta final de tercera, el Club Deportivo presente, también luego en la de segunda con dos parejas. Ha habido años convulsos en el Deportivo, lo sabemos de buena tinta. ¿Estáis de vuelta?
Estamos de vuelta, estamos con un proyecto a 3 años y yo creo que este año nos ha salido muy bien. Hemos subido 2 parejas de paleta a primera y este año 3 en pala corta que vamos a tener también en primera. Creo que ha sido una buena temporada, creo que nos hemos conjuntado todos, los chavales han jugado y hemos ganado y estamos aquí. Sí, en paleta también tuvisteis protagonismo en las finales, alguna chapela se fue para Bilbao, por esa parte supongo que contentos. En esta final de hoy, veteranía contra juventud, ¿cómo lo veis? Bueno, pues va a ser un partido complicado, un partido duro, los chavales tienen muchas ganas, hemos estado hablando antes tranquilamente todos y los nuestros están muy concentrados y con ganas efectivamente de ganar el partido. Va a ser bonito partido. Bueno, esperintzako jendea, badaukate klub deportibokoak urrengo final honetan, eta aldiz Armintzan gazteak, pilotari gazteak, eta botere handiko pilotariak, ez da jagoa? Bai, bueno, nahiz eta gazteak izan nahi eskoldo, eskupilotan final askotan egon da, así que uste dut finaleko presin hori ez dagoela nabarituko, eta Jon pasan urtean bere hemen final bat irabazi izan, eta oroitzapenak beti onak izatea ona da, eta ia gaurkoan bere finala irabazten dagoen. Bueno, Deportiborekin komentatu dugun bezala, Armintzak ere gero lehenengo mailako finalean bi bikote sartu egin ditu. Federatu mailan Armintzak badakigu zelako boterea daukan, paletako finaletan ere presente egon gara. Zu ere orain dela gutxi arte afizionatuetan horre punta-puntan, eta zein da bidea Armintzan? Bai, bueno, esan duzun moduan, paleta larruz egon ziren hirugarren mailako finalean eta erabiltzen zuten, eta gero ni Jorgegaz tanto atxeatik galdu bendun finala lehenengo mailan, eta bueno, eta oin aurten be, motxean, bi bikote, bestia zein finaletan kanporatu egin da Armintza izan zala, eta egia esan oso pozik, eta espero dugu umeak be gaztiak gorantxe egitea eta horrelako maila beti mantentzea, egia albadan. Bueno, y para terminar, Euse, ¿te atreves a dar un pronóstico? Bien. No, pensar, lo estoy leyendo. Club Deportivo 40, Son muchos datos. Armintza 36. Bueno, partido disputado entonces. Esperemos que así sea. Jago badakigu superstizio kontuengatik ez dagoela emaitzarik eman nahi. Beraz, espero dugu Eusek dion moduan partidu jokatua izatea, disputatua eta publikoak ere disfrutatu ahal izatea, ezta? Eskerrik asko. Koldo Prieto. Epai lanetan, Garrofe
eta Perez jaunak arituko dira, eta gurekin berriro ere Patxi Zizkar daukagu palan aritua. Urte askotan profesional izan dagoa, eta gaurkoan partiduen nondik norakoak komentatuko dituenak, ezta? Arratsaldeon, pelota zaleok. Nola antzematen duzu partidu hau? Veteranoak alde batetik, gaztetasuna bestetik. Printzipioz, ni ikusten dute gorriak Bilboko Deportibokoak, bai Joseba eta bai Juan, ikusten dut apur bete helduago. Finalean, final baten igual joku hobeagoa izan aldutenak, baina bai Jon Montermoso eta bai Koldo Prieto bere jokua erakusten badute, dire pelotari bi oso indartsuak, tantua arin egiten duten horietakoak, eta segun eta zelan hasten diren, batez urdinak, horrek Bai, komentatu dugu prebian hori, urdinak. Aitor Zaido, Aitor. Bikote oso potentea, oso jotzailea. Koldok sakerekin hartzen badu oso arriskutsua da. Eskupilotatik datorren pilotaria da. Beraz, sake hori oso barneratua dauka. Ikusiko duzue nola bota egiten den sakera, sake oso bizia dauka, eta horrekin asmatxea lortzen badu min asko egingo du, eta Jonek aurrean aprobetxatzeko aukera izango du. Jonek ere pilota aukeran izanez oso gogor jotzen duen pilotaria da, eta hortik mina egin dezake, sakez aurretik jartzen badira. Eta partidu hasi da, urdinen sakea. Eta Juanek lehenengo pilota horretan palatu ezin, eta bera joan egin zaitu. Esan duguna, Koldo sakeaz baliatzen saiatu egingo da. Eta hortxe errebesez Josebak pilota moztu, nahi gabe markamen eskatu egiten du oraingoan, baina barruan izan da eta tanto bana markabaioan. Juan Núñez sakera, esan dugun moduan, pilotari oso veteranoa, profesional mailan ere ibili izan dena Asegarce enpresa ibili zenean profesionalak kudeatzen, eta urte askotan afizionatu mailan jada, eta naiz eta oso veteranoa izan, oso forman mantendu izan da beti, badakigu, eta seguruenik gauzak jartzen saiatuko direla gorriak. Bai, lehen esan duena, pelotari erroinak dira askoz ere erasokorragoak, eta gorriak apurbet gehiago tantoa lantzen duten horietakoak. Bai, Joseba Bilbao aurreko kuadrotan ditu gorrien partetik, 1000 partidutan aritutakoa da, eta naiz eta bere gazte garaian pilotari oso potentea izan, birziklatu behar izan da, eta orain pilotari oso langilea da, pilota asko jasotzen duena, eta pilota lekura jartzen saiatzen den horietakoa, eta ez ditu gauzak erraz jarrik. Bai, ganera komenta duzunez, Juan Núñez profesionala izan dakoa, tantoa asko eta asko lantzen duen horietakoa, pelota asko sartzen ditu, ez da pelotari oso biztosoa, baina hori, beti... Efektibotasuna bilatzen. Bai, ganera, hemen, sakearekin neusteot
min asko egin alduela, ze asko kentzen dio pelota aurrelariari, sakean eta horrekin asko irabazita deko. Eta Deportiboak 52 edo 14 metro, Sopelako pilotaleko honek 35 metro, antxeman izango dute Deportibokoak aldaketa hori? Ba, ni uste dute ganera Deportibokoak saiatu direla Deportibon jokatzaz aparte, entrenatu izan dute frontoi motzetan ere bai, eta batez ere Juan eta Joseba frontoi motzetan oso murgilduak izandako pelotaria dira, eta ni uste dut ez dutela nabarituko ezberdintasun hori. Bueno, eta dena dela, 5 eta 2 aurretik lehenengo tanto benetan hauetan Deportibokoak. Patxik esan duen moduan, sakea luze jartzen ari da Juan Núñez. Ba, ez eta dugu, hortik Koldo ez dugu zenbatuko, baina Jonek fijo, Jon Montermoso fijo, pelota gutxira sartzen dela sakean. Ze Juan batez hasiera honetan ondo eta asko sakatzen ari da, eta betikoa, lehenengo... Eta hortxe, beste tantu bat, sakez. Lehenengoa sartzen badu, asko irabazita deko. Sake luze horrek, frontoi honetan min asko egiten du jokan molde honetan. Pilota asko askarragoa da, eta atxeko kuadroietan sartu eskero oso zaila da pilota frontisera bueltan eramatea. Bai, lehen komentatu duguna, ez? Bai, palamotzen batez ere atzelariak horko faltan dagoen metro hori asko nabaritzen dugu, eta batez ere sakean aurrelari kentzen badiozu tantoa zure menpe euki alduzu gehienetan. Bai, goiko errekurtso hori duten pilotari asko ez daude, eta hemen beharrezko den errekurtso bat da. Pilota bizi jartzen bada hor errebote zuloan ipurdia errebotera itxatxita jotzea ez da bat ere erraza, eta hortik irtetea lortu behar dute armintxakoak. Bai, eta ganera pelota berotzen den heinean asko zer hemen gehiago egin alduzu, eta sakearekin batez ere Juanek aprobetxatuko du, seguro. Eta hor errebese, Josebak ezin ikusten dugu, Josebak errebesa eta eskerra erabiltzen dituela pilotaka ezberdinetan. Eta hor Koldok eskerrarekin ondo jaso, eta 3. tantua lortzen. Hor botela azterrean, Joseba agian sartu behar izan Ez duen pelotara sartu egin da, eta bera. Ez dakite Juanek eskatu dion ala ez, baina ni uste dut pelota hori atzelariaren zena. Bai, pilotak botea aurrean egiten badu, atzelariaren aginduak horre entzun behar dira. Bai, hori da. Hor, saltoka, Josebak, txapapera. Bai, beste baten eskatu dio Juanek, ni uste dute pelota beraren azala, baina Joseba ez dio entzun. Ez da fidatu, eta saltoka sartu behar izan da. Ondo jasotako pilota. Hor bai, Juanek gozatuz, pilota atxeratu egin du, eta Koldok ezin, esker polita dauka, baina hor ezin izan du. Ganera badakigu Juan ez dela larrituko, pelota sartu eta sartuko ditu. Badaki oso ondo zein dan bere
bere papera, bere zeregina, eta horretan murgilduko da. Eta saiatuko da ondo atareatzen eta datorrenean pelota sartu, batez ere eskerrera, eta besteak Joseba egin dezala. Hortxe erasoan orain Armintza, baina ondo gorriak. Hor, bere burua lurrera botata Jonek, Josebaren normabiko hori ezin izan du jaso. Hor ere jokaldi horietan artista da Joseba. Bai, ganera pelota ama du eta edo zer egiteko aukera izan du. Eta bi paretak egitea erabaki du eta ondo atera zaio. Eta lauko aldea lortu dute bederatzigarrenera etxerako Bilbokoak. Oso ondo. Eta hor ondo jarritako pilota. Matematika pura patxiz da, hor zazpian, baztertuta, Bai, ganera bion tartera. Zabalean dekonian pelota, aurrelaria batez ere egin behar duena da gurutzatu, ze bestela beste aurrelariak ematen badio bai eskoiarekin edo bai eskerrarekin, Salduta. salduta. Eta gutxienez kendu behar dio airea beste aurrelariari. Ondo gurutzatu, bai. Hor pilota jan egin du Koldok. Apur jan egin du pelota. Gehiegi aurreratu egin da. Eta gozatu gabe kanpo. Venga, Koldo! Partiduko tarterik Zabalena hartu dute orain gorriek, 6ko aldea dute. Eta Juan Muñoz Zakra. Bai, atzetik aurrera. Eta airez, bera Jonek, aukerako pilota eskubiz, gehiegi egin nahian, bera Jon egin zaio. Penaz, esku honeki du eta ez dakit gauza bat baino gehiago pentsatu den, baina Bai, pizka bat urduri nabaritzen zaio Joni. Gutxi pilotan edo palan gutxi daroan pilotaria da. Eskarmentoa dauka bai frontenizean eta askotan ibilitakoa, txapelketa pribatuetan eta, baina federatu mailan eta erraminta hauekin azkenengo bi denboraldietan bakarrik ibili da, eta bueno, finalean egotearekin opari galanta eurentzat. bai, ganera bihar urte hauetan bere gorakada nabari izan da, eta ganera ikusteita oso mutil indartsua dela. Ustot, denbora pasala asko betuko dela, eta Armintzarentzat fruitu handiak ateral dituen pelotaria dela. Bueno, ez dugu komentatu, baina txapelketa honetan, 3. maila honetan, 32 bikote izan ditu nor gehiago. 6 taldetan banaturik izan dira, eta hortik final zortzirenetara sailkatu izan dira, eta 3 eliminatoria pasabere izan dituzte gaurko final honetan izateko, ezta? Final zortzirenak, final laurdenak eta final erdi horiek. Beraz, lan galanta, 3. mailan egiten den hau, ligazka irabazteaz aparte, gero sailkapen asko gainditu behar dira. Bai, kanporaketak segun eta zelan direan gurutzeak eta hori, ba, bueno, tokatu aldotzu maila ona dekone bikotea edo esain ona, eta kauen gurutzetan suerte aukitea ere oso garrantzitsua da.
batez ere bikote finalian dauzen bikote bi hauek ligazkan demostratu dute bere taldetan lehenengo postuan egon direla, eta gero gurutzetan, garaile atera dira, batzuetan errazago, beste batzuetan apurbet estuago, baina ni uste dut beste bikote batekin edo birekin egon altziren zalantzak edo, baina akauen honek daude finalean, eta bai, dinasuna, hor sorteak ere jokatu egiten du horrelakoetan, eta lehenik egin behar dana da ligazka taldeko lan hori, eta gero aurrerantzean etxean jokatzeak ere abantaia ematen du, eta lehen postu horiek etxean jokatzeko aukera izan dute, eta horrek abantaia txiki hori ematen digu, eta hortik bikote bi honek finalean ditugula. Gainera, lehen komentatu duzuna, honek gorriak batez ere, etxean jokatu dutenean, jokatu dute bere frontoian, Deportiboko frontoian, eta komenta duzune, 52 metroko frontoi txarr hori. Akauen horretan ere jokatu berdira, eta ez da berdin, 36 metrotan jokatzea edo 52tan. Argi dago, askotan frontoi motxean ibiltzen garenak edo horrelako dimentsetako frontoi batean sartzen garenean galduta aurkitzen gara, eta hortik emaitzak askotan espero ez direnak izaten dira ere. Bai, favorito asko erori egin dira horrelako frontoietan. Bai, komentatzera ni joan, ze akauen 52 metrotan, distantziak asko luzeagoa dira, pelota hartzeko, ez dakit, lekuak eta erreferentziak asko zabalagoa dira, eta frontoia izatez oso bizia da, luzeaz izateaz aparte, oso bizia da. Bai, oso frontoia exigentea, bai. Eta benetan zaila dela ondo jokatzean, eta jarritaz bazaude, zigorra izan alda ikaragarria. Punta-puntako pilotari asko ikusi ditut frontoi horretan partidu txarrak egiten. Bai. Eta gaurkoan ez dabiz bat ere fin armintzakoak, ez dabiz gozatzen, partiduari aurrea galdu diote, gorriak oso eroso sentitzen dira, saketik tantoari aurrea errastasunez hartuz, eta hortik 14 tantuko aldea daukagula markagailuan, 19 eta 5 alde hau. Bai, momentu baten Juan bere lanean dabil, sake ondo ataraten, pelota oso gutxi galtzen, eta ni uste dut Jon Montermoso batez ere ez dago bere maila moten, uste dut nervioak eta apurbete. Hor bai, koldoko osatu egin dut pilota hori, eta bai, dinausuna patxi, Jon ez dabil gustora, eta hori nabaritu egiten da, gehiago sartu behar da jokoan, bestela koldok atzetik zaile ekiko gaurko aurrera ateratzen. Bai, esan dakoa, ez? Juan Núñez oso ondo dabil ateraten, eta karo, Jon ezin da sartu errestora, eta apurbet amorruan egongo da, ezin da parte hartu, eta lan guztia sartu ezinean, saiatzen denean ere ez da guztuz gustora sartzen, eta bere botere hori demostratu ezinean dabil. Askotan lekuz kantu dabil. Eta gainera, behin sakea berreskuratuta, zure atxelariak falta egiten badu, are eta zaiago egiten dira horrelako lanak. 26 markagailu. Ni beti esaten dut, bai atxeden baten ondorion edo pelota aldaketa edo, lehenengoa beti saiatu bargara pasara emoten, sake eskasaz egiteko. Bai, agian antxietatea ere hor jokoan sake hauetan, sakearekin gehiegi egin nahian,
eta horrek ere bere ordaino eki aldu negatibo. Askotan gertatu da, ez? Ligaztan ez da pasatu dituzun kanporaketetan, maila oso ona erakutsi oso, eta gero, final egunean, Betidanik esaten dena, ezta? Finalak ez dira ondo jokatzeko, baizik eta irabazteko. Hemen egun hauetan batez ere, egin behar dena da irabazi. Ez ondo jokatu, bai ez baduzu irabazten, ez du zertarako balio. Partidurik onenak agian final erdietan eta horrelakotan ikusten ditu gehienetan, eta final on asko ez dira irtetzen. Baina hori bai, onak irtetzen direna, daukaten aurkaritza puntu horrekin gainera, askoz gehiago irabazten dute finalek. Eta gitxinaka, urdinak, ikusten dugu lekua pixka bat hartzen, urduritasun horrik alde batera uzten, eta partida luzea. Bai, ganera, hasikeran esan dugun, ez? Genekin, susmoa geneukan, bai Joseba Bilbao eta bai Juan Núñez, ez zirela, hasiera baten, larririk, nervi horik somatuko, horretan bere lana eginten saiatu dira, eta markagailuan, hor dabiz, 29 eta pena, dudako pilota izan da, baina epaileak bertan egon da. Pasa eman du, eta beraz, tantua gorri. Bigarren pasa, Koldok. Eta sakea berreskuratu da. Pena da, Koldo Prieto moduko sakatzaile bat, falta bat egitea, eta gero bi pasa egitea, konfiantza aldetik nabarituko du. Jagoba komentatu dugu previa horretan, mutiko oso kompetitiboa dela, naiz eta pala munduan askorik ez daroan, eskupilota munduan punta-puntan ibilitakoa da, eta horrelako partidu zaiak seguruenik izan dituenak, eta saiatuko da horretaz baliatzea gaurkoan ere. Hor, eskerrez lanean Joseba eta Jon, aukerakoa Koldok, mostua, eta hor bai. Eman dio. Venga, Koldo, venga! Bajua eta eraman ezin bikote. Ez dakit zer... Hor, bai, pilotekin ez da baidaren bat, ez dakit... Bai, igual agian... Gustuko zuten pilota ez duten atera, da. Aurrelariak gurutzatu direla, edo ez dakit zer esan duen. Egon da, bai, hor... Bueno, akauen honelako jokamalditan guk esaten dugun moduan trafiko egotea normala da. Oso normala da. Oso askar doijoa, pilota, leku gutxi dago, inork ez du bere lekua galdu nahi, eta askotan, estorbo horrek ematen dira. Eta hor, Jon, pausu bat gehiago atxera ez ematearren, oso goian hartu du pilota hori, eta goiko toldora Jon egin zaio. Askotan goiko postura hori dutenok ez daukate ohitura atzera joteko eta berago emoten pelotari, eta askotan hori gertatzen da. Pausu bi horiek atzera ez emotea, behartzen zaitu apurbet behartuta jartzera eta gora botatzea pelota. Koldo ematen du eroso da bilela azken tantu hauetan. Orain aurrelariaren laguntza behar izango du, eta agian markagailuan gerturatu ahala partiduari aurpegi aldatu behingo diot. Baina hor pasa berriro ere Koldo, ez dabil guztiz gustora sakearekin. Gero tantuan gustora egoteko
sakean ibili behar da apurbet. Eskerrez ondo. Eta botela azterrean txapapera Josebari. 12. Markagailuan urdinentzako. Eta aldea murrizten ari dira. Utxinaka. Ea partidua oraindik ikusteko aukera daukagun. Bai, finalak akauen nahiago dugu orekatuak izatea eta Armentzarrak gorantza doazen eta markagailua estutzen doazen. Ikuslearentzako ere finalak ez du izatea berotasuna ematen dio gradari. Bai, koldo badabil, pilota eskubiz gozatzen. Urdinak dira oso pelotari beroa, batez ere koldo, eta gero eta hobeago jokatu. Esan duguna, oso kompetitiboa. Orain bai, Sakarekin asmatu indu. Eta gozatu gabea eskerrez, Jonek txapa gainean, 14. Poliki badoaz. Zortzira jarri dira. Utxartea eskatu horre. Euse Melero handiak eskatu du. Bai, komentatu berarekin, ezta? Deportibok Klub Deportibok afizionatu maila honetan urte beltz batzuk igaro izan dituela, baina badira bueltan. Pilotari onak berreskuratu dituzte. Eta hortxe ditu, azkenengo finaletan, eta maila igoerak lortuz, txapelak lortuz, eta esan digu bueltan direla. Bai, ganera egin dituen fitxaketak edo klubera etorri diren pelotariak asko eta asko dire maila oso honekoak, eta zan denporaren kontua bere mailan egotea, eta zuk esan duzuna, kauen urte bat edo bi itxarro behar izan dute, ze 3. mailatik hasi dira, eta poliki badoaz pelotari horiek bere behar duten mailan bakoitza bere mailara. Mailan jokatzen, ez? Hor, eskerrez, Jonek behartuta pilota gora. 23 eta 14. Lan gehiago beharko dute Armintzarrek. Botela azterrean. Eta harrapatuta joan, rebote txuloan. Pilota goiko solera. Gehiagi arrotu nahian, gora joan zara. Beraiekin Iñaki Urrutia, Kutxaban ligako Txapeldun berria, ezta? Txapeldun berria. Bai, botillero aldaketa egon da Armintzako eskinan, eta Iñaki Urruta profesionala daukagu, askotan ikusten duguna Armintzarrekin hor lagundu nahian, eta, hauen lana ere eskertzekoa da. Bai. Akauen pelotari afizionatuak, bai, botillero moduan edo entrenatzeko momentuan pelotari profesionala badituzte, beraintzat ere bai da oso importantea, ez? Bai, auspo hori profesionalek ematen duten auspo hori entrenamentutan eta laguntasun horretan nabari izaten da, bai. Pena da bakarrik 10 pilotari egotea profesionaletan, baina, poliki uste dute gehiago ongo direla profesional mailan, eta Bai, kuadroa motx samar geratu izan da azkenengo urtetan. Gure ustetan agian patxi luzeagoa izan behar zen kuadro hori. Zure garaietan... Ni 2007an eta 8an eta 9an egon nintzen intendente moduan, Fernando Castro Aransolo handiarekin batera,
eta gu geneuzkan 23 pelotari, Deportibon jokatzen gendun, eta... Bai, hor, azpedebi garai horretan. Azpedebi garai horretan, eta ez da berdin 23rekin programazioa egitea edo 10rekin, ez? Bai, ikusten dugu, askotan zailtasunak dituztela festivalak ere antolatzeko, lezioak tarte eta azkenean partidu asko jokatu behar dituzte 10 pilotari horiek eta beno, agian ez da irudirik onena, baina espero dugu eta uste dugu badagoela materia prima, badagoela betik materia prima eta urte gutxitan espero dugu zenbaki hori gora egitea. Bai, askotan komentatugu oraingo afizionatu mailan dauden pelotariak kriston jokatzen dutela eta ni uste dut baten baino gehiagok merezi duela goiko izarrekin aukeraren bat, ezta? Aukera jokatzea eta elkarre txokoan Josebak lortu dago tantoa galanta Urdinak erasoan, baina defentsa lanetan ere Joseba ondo eta defentsatik erasora kolpe batean tantua lortu du. Jon Montermosoko rukidionen aurreko kuadroetan tantoa egiteko eskura eman dio Josebari eta kauen ez du barkatu. Esan duguna, pelota tantoa gorri gurutxatu behar da. Nahi eta nahi ez. Eta Juan berean jarraitzen du, sakea luze eta gurutxatu egiten eta min asko egiten. Bai, ez dakit, ez du zenbatu zenbat tanto egin duen, bai zuzenean edo bai bigarren pelota zauan, ni uste dut asko izen direla, asko. Eta pelota zail jartzen ari da Urdinei. Hor botea ez dio ondo egin pilotak eta komentatu dugu, akauen frontoi motz hauetan ondo ateratzeak abantaile asko ematen dutxula tantoa menperatzeko. Hor berriro ere, naiz eta bigarren sakea egin, oso ondo baztertu egin du, 6 erdian pumpa, eta Koldok errebote zulotik. Ikusten dugu, Jon ezinean, ezin da sakera sartu. Impotentzia askorekin ikusten dugu Jon, sartu ezinean, seguruenik gehiago parte hartu nahiko luke. Hor Koldok, pilota goian harrapatu, pixka bat jan egin du, baina indarrez txapa gainean jarri eta 18. Urrun daude gorriak, 10 tantura, baina Urdinak seguruenik Koldoren sake hori baliatu saiatu egingo direla aldea murrizten. Ondo jobarik, baina Ormabi harrapatu egin dio Joni, oso askar irten da pilota, eta 19. Askotan ez da fuerte ateratzeak edo harin, batez lekuan ipintzea, azken 3 tantuetan, azken 3 saketan, Joseba sartu da eskumarekin. Bai, eroso sartu egin da. Eroso edo erdi eroso. Hor Urdinak orain defentsan aritu behar izana. Baina pilota horrek ez du ondo pumpa egin edo Juanek itxaron zuen tokira ez da joan eta tantua Urdin. Hor Jon efektu askorekin.
Josebak ezin izan dio lekua antzeman pilota horri, efektu askorekin zetorrelako, eta atzean tanto. Hor, kanpoko txapara joan zaio Joni, Koldok eskatutako pilota, komunikazio falta berriro ere. Tanto honi uste dute klabe zala, Bai, horre gerturatzeko aukera zeuskaten eta kale. Eta berriro sakea Juanen eskuetan. Horrek ezin dira barkatu Jon, horrek eskuan, pilota eskuan, oinak ondo kokatu ezin eta pilota lurrera. Pena da, erakusten ari den baino askoz gehiago jokatzen du Jonek, Jon Montermosok, eta batez ere motxera, min asko egiten du daukan indarrarekin. Eta hor, Juanen beste tanto bat zakez, 11. Joan ez dabil, bai, bere eguna izaten, dio zuenez, Patxi. Askotan efektu horrekin jo nahi esaten dio pilotari, eta berok daukan boterearekin planoago edo joz min handiago egiten duela konturatu behar da. Lo que pasa que horretarako min egiteko postura horrekin sartuta egon bazara partiduan eta Jon uste dut... Ez da eroso aritzen, gau. Bai, ganera ikusten ari da besteak pelota sartzen ari direla, Juan min asko egiten sakearekin. Hori hasieran komentatu dugu, Juanek bere partida egingo zuela, eta... Bai, gorriek oparirik ez dute egingo, hori argi dago. Oso gitxe egingo dituzte. Are gehiago horrelako aldea izan da markagailuan, arriskatu behar ez dutela, eta are gehiago oparituko dute, are gutxiago oparituko dute aldea mantentzen badute. Beste gauza bat izango da, urdinak gerturatzen badira, gehiago arriskatu behar badute edo, baina momentuz ona egitearekin balio izaten ari zaie. Azkenean markagailuan alde izateak goian dagoenari, aurretik dagoenari lasaitasun puntu hori ematen dio eta behan dagoena, azpiti dagoena guztiz kontrako, ez? Arriskatu beharra eta arriskatu behar horrek fallo gehiago egitera agian. Amorruz jokatzea. Eta hor esaten duguna, naiz eta gogor jo, horman ez baute pilota baztertzen, behin eta berriro bueltatuko da frontizera. Gorriak sartu eta sartu. Eta aukera txikia ikusten dutenean, pizka bat gehiago jotzen dute, hori ikusten dugun moduan, pilota jaso eta jaso ibili da Juan, aukera txiki bat ikusi duenean erasora jotzeko, pausa hori aurrera egin, eta urdinak lekuzkan parrapatu eta tanto. Bai, ganera, Juanek beti jokatu dituen partidu guztietan, badakigu beti bere baina emango duela gehienetan, eta hori hirugarren maila honetan... Futbolen esaten den moduan, bere zazpia beti emango du. Bai. Egun batzuetan pizka gehiago, beste batzuetan gutxiago, baina hortik jeistea oso zaila da, horrelako eskarmentua duen pilotari batentzat. Bai, eta ganera aurrean
Joseba Iloa moduko aurrelari bat izatea, berari ere, uste dut, lasaitasun puntu hori ematen diola, ze Josebak ere pelota asko sartzen ditu, eta lehen askoz ere zoroago zen, eta orain gero eta gehiago... Adinarekin gero eta gehiago baretu izan da, eta egia esan da, askoz ere pelota gutxiago galtzen ditu, eta... Oso tipo jatorra, Joseba. Bai. Lehen plaza gizonaz berbatan aritu gara, eta bera baino plaza gizon handiagorik agian zaila da, pilota palen munduan aurkitzen. Bai, tipo zelebrea da benetan. Eta alde galanta hartu dute. Bai, beste baten egon dire 6 tantura jartzeko moduen, eta orain 14 berrira. Komentatu duguna, eduki dute aukerako pilota 6 hurbiltzeko, kale egin dute, eta gorriak orain 14 joan dira. Bikoiztu egin dute aldea, alegia. Hor bai, mina egiten duela, pilota Orman. Eta Koldo Amorruz saiatuko da bereak egiten, baina zail jarri zaie, oso zail jarri zaie. Gorriak 5 tantura dira, txapela gertu dute. Egia da oso gustoko duela bota lasterre postura hori. Askotan erabiltzen duen errekurtsoa edo da, eta gehienetan efektiboa. Jaso Juanek txokoan, eta horrekin ezin. Hor bai, Jonek pilota gogor bat atzera, gero barrukaldean pilota moztu, eta tanto. Ze garrantzitsua dan pelota baztertzea, batez ere aurrelariari eskuma kentzen, airean, tanto apurbet bere zure aldera jartzeko. Bai, ez dauka misterio handirik, ez da, patxi. Bai, teoria oso erraza da, gero hor barruan egon behar da, eta gauzak ez direnean, irtetzen ez direnean, ematen duen amorru horrek, barrukoek baino ez dakite, hemendik kanpotik serita erraz. Ganera, inoiz jokatu ez duten pelota zalentzat, igual dirudi oso erreza dela, baina egia esan da, hor barruan pelota, segunetan horren kontra jokatzen duzun ganera, pelota oso arindator, eta batzutan sartxarekin bere, nahiko eta soberan egiten dugu. Denbora gutxi, are gutxiago hemen sopelan. Bai, egia da. Eta gauza... Ai, ama, ze pena. Gauza garrantzitsuak egitea ia pentsatzeko denborarik gabe, oso zaila da. Eta Koldoren beste falta bat. Gogoratu ezagun pala motxa honek 800 gramo inguru dituela. Eta pilotak ere 90 gramo inguruan dabilela. Eta azkartasuna nabaria da, kantxan. Bai. Taki zelako abiadura hartu alduen, baina oso arinda pelota. Beste kiroletan bezala, maila gora egiten duen heinean, nabarituko dugu nola
erabakiak hartzeko azkartasun hori hobetzen den pilotariengan eta seguruenik gaurkoan izango dugun azkeneko partidu horretan nabaria izango dela ikusten ari garen honekin aldea. Bai, finalak ikusiko dugu bata eta bestearen arteko bai abiadura mailan, bai sartzeko momentuan, pelota sartzeko momentuan, ikusiko dugu. Eta Josebari berriro ere botela azterrean txapara joan egin zaio. Hor, amorru bizian Joseba, nahiz eta alde galanta daukan, partidua itxinai, askar itxinai du, aukerarik ez eman, eta Koldok berriro ere aukera sake egiteko, eta 39. eman diote Gorriei. Hor, Juanek bere azkeneko sakean, partidura txapela Bilbora bidean dagoela ematen du. Eta hortxe sakez azkeneko ere, sake asko egin ditu Juanek, eta 3. maila honetan, Palamontzean aurten txapeldunak, Deportiboko mutilak, Joseba Bilbao, Juan Núñez, 2. sailkatua, Armintzako bikotea, Jon Montermoso eta Koldo Prieto. Laster batean protagonistak izango ditu, zoriontzeko aukera izango dugu eta euren hitzak jasetzeko. Eskerrik asko, Patxi. Orain txarte. Segundo batean gaurko 2. txapeldunak izango ditugu gurekin. Deportibotik, Juan Núñez, Joseba Bilbao. Bueno, 2 tipos con experiencia. Habéis conseguido sacar el partido adelante bastante fácil. Habéis hecho mucho daño con el saque, ¿no, Juan? ¿Venías mentalizado para ello? Sí, el saque mío aquí hace mucho daño. Es flojito, pero bueno, bota mucho la pelota para arriba. Bien, contento. Pelotear no mucho, pero bueno, el saque es lo que vale. Sí, bueno, la tercera categoría esta no nos da para mucho peloteo. La pareja de Arminza también quiere terminar el tanto muy rápido. Son pelotaris muy potentes, pero hoy no han tenido el día. Joseba, tú has andado cómodo. Meter pelota y sin complicarnos la vida. Ellos han hecho todo. Cada vez que pegaban o tanto hacían o fallaban. Han estado más nerviosos que nosotros, hemos sabido estar más tranquilos, ver la pelota más. Ahí ha estado la clave, el partido malo en general. Bueno, los nervios, una final. La experiencia es un grado en este caso. Chapela, ascenso a segunda categoría, otros 2 ascensos de segunda a primera también. El Deportivo vuelve a ser lo que era, ¿no? ¿Y cómo lo veis? Bueno, el próximo año esperemos jugar un poquito mejor que hoy, si no está complicado el tema. Sí, la segunda categoría es una categoría muy competida. Ahora vamos a ver en esta final las parejas que han llegado. El Deportivo recupera su sitio, ya creemos que cada uno en su lugar, y a partir de ahora se verá dónde está cada uno, ¿no, Joseba? Ahí lo has descrito perfectamente, así a partir del año que viene se verá. Mucho más no podemos dar nosotros. Segunda, justitos andaré, yo por lo menos, Juan no. Juan tiene esa categoría, pero yo a pelear, a darlo todo en el frontón y ya se verá si podemos mantener el año que viene la categoría. Supongo que jugaremos Juan y yo. A ver, el jefe mandará. Bueno, pues Sorionak, eskerrik asko, a disfrutar del día. Igual tenéis la oportunidad de tomar alguna caña ahora de celebrar, ¿no? Sí, hay que celebrar, aunque
sea tercero hay que celebrarlo. Eskerrik asko, zoriona berriro ere. Eta jarraian, Jon Montermoso, Koldo Prieto, 3. mailako azpitxapeldunak baditugu, Gugaz, eta gaurkoan ez dute bere eguna izan, komentatu moduan. Urduritasuna nabaritu izan da, Koldo? Bai, azkenean gure lehenengo finala oso urduri, azkenean beraiek edadagaitik eta tabla gehiago dute, eta guk gazteak izan da, urduritasuna igertu da. Bai, Jon, oso urduri ikusi zaitugu, amorru bizian, pilotari sartu, gustatzen zaizun moduan sartu ezinean, eta tantuak aurrera atera ezinean, erraztasunez esperientzia aurrez jarri da, eta, bueno, zure bigarren finala, uste dut, denbora gutxi honetan, nahikoa da, 32 bikote 3. mailan finalean izatea, nahikoa, ¿está? Sí, bueno, no está mal, un poco lo que ha dicho Koldo, también una pareja con experiencia ellos, pues al final, solo con empezar a jugar ya nos han sacado un poco del partido, y con un parcial de 15-0, pues luego ya se nos ha puesto cuesta arriba y hemos intentado pelear, pero bueno, ya el año que viene con más experiencia intentaremos hacer otra cosa. Bueno, ascenso a primera, que era importante también, supongo, a segunda, perdón, de tercera a segunda, ascenso, un hito importante, ¿no? Y el año que viene habrá que intentar dar el callo en segunda, ¿no, Koldo? Sí, bueno, es algo que era el objetivo inicial, la final es un premio al trayecto que hacemos y nada, con ganas de que llegue ya el año que viene y dar lo mejor de nosotros. Bueno, zorionak eltzearren, eskerrik asko eta hurrengo batzuetan ikusiko gara finaletan, espero. Bueno, mailako finala izango dugu, bigarren maila honetan Deportiboko bi talde izango ditugu nor baino nor gehiago, eta berriro ere Deportiboko arduradunarekin kontaktatu egingo dugu, eta honetan ere beste pilotari batekin, lortzen dugun onera hurbiltzea eta galdera batzuk egitea. Beno, hemen ditugu Euse Melero, lehen berarekin egon gara 3. mailako finala aurkezten, oraingoan bigarren mailakoan ere bi protagonistak Deportibotik datoz, eta beste aldean Ketxu Melero, Euseren semea, Deportiboko pilotaria ere, baina uste dut bikote honetako titularra bera zela, baina lesio bat tarte ezin duela gaurkoan gurekin egon, ezta? Bai, kanpionatoa hasi aurretik, justo azkenengo egunean lesio izan nuen hemen Sorbaldan eta oraindik nago horrekin ezin jolasten eta lan handienekin jokatu izan nahi dut, baina ezin izan dut azkenean jokatu eta Pena gaurkoan ez egotea, baina Mikel Poblacionek bere lekua hartu izan du eta sailkapena lortu dute finalerako Fakunekin batera. Decía Euse que tu hijo ha sido baja por una lesión en la pareja azul, pero le ha suplido Mikel Población con buenos resultados en las rondas clasificatorias y en la final, ¿qué esperáis? Un duelo, pero vamos, o sea, nadie va a perdonar nada, ¿eh? O sea, no eso que, oye, nosotros y tal, no, va a ser la muerte, van a darlo todo, todos. Y Facu me ha dicho que va a sacar como sea y Mikel, que ha estado haciendo monte esta semana, se va a tirar de cabeza a todo. Ya puede moverse mucho Iñaki. Y Enaik me imagino que buscará la pelota como loco, pero va a ser un partido duro, va a ser un partido bonito. Sí, dos parejas que consiguen el ascenso a primera. El ascenso directo por llegar a esta final y el Deportivo recupera su sitio en primera. Dos parejas muy diferentes. Por un lado la pareja colorada con Enaichi y Iñaki, que son dos pelotaris con bastante experiencia. Garma ha sido pelotari profesional y Enaichi un tío con mucha pegada y mucho recorrido ya en la pala.
los veis favoritos. Quechu, tú tirarás un poco por los azules, pero... Esta vez me tocará tirar por los azules por lo que me toca, ¿no? Pero partido igualado, sé que vienen enchufados los 4 y creo que saldrá partido bonito, seguro. Los colorados invictos, creo, tanto en liguilla como en las eliminatorias, por supuesto, y intentarán mantener esa vitola en la final, ¿no? Sí, creo que van a salir, pero desde el primer momento, ¿eh? Pero va a ser un partido bonito, va a ser muy bonito. Aquí nadie se va a dejar un poco para el que sea partido de empresa, ¿no? Nada, hoy que cada uno juegue y disfrute como más pueda. A muerte por la txapelaren bila izango ditu Deportiboko bi bikote honek, eta espero daigun partiduak disfrutatu ahal izatea. Eskerrik asko Euse, eskerrik asko Getxu, sorte on. Esan dugu moduan, honetan derbia izango dugu. Ibilbide garbia izan dute bi bikoteak bai ligazkan eta bai sailkapen fase hoietan biak. Bereien partidu guztiak irabazita aurkezten dira finalean eta orain txapela jokoan. Bigarren mailako bikoteak biak eta Eusek eta Ketxuk esan diguten moduan a vida o muerte. Hemen Patxi gurekin berriro ere. Apa, Patxi. Apa, arratsaldean berriro, pelota zaleok. Eta bikote oso ezberdinak, bai, oso esplosiboak eta agian menpera ezinak edo urdinak. Ezta, hor Fakun Maldonado argentinarra daukagu, Venado Tuertokoa, pilotari gaztea, 30 urte, eta oso esplosiboa, eta aurreko kuadroetan Mikel Población eskertia ere, ez da ohikoa eskerti bat aurrean ibiltzea, ez da, Patxi? Bai, eta batez ere bi eskerti, bi ekote moduan izatea, ni usteot aspaldi ez duela ezagutu. Bai aurrean eta bai atzean eskertiak egotea. Bai, zaila egiten da horretan ondo jartzea, ondo leku hartzea kantxan. Gainera ere bikote gorriko Enaitz eta ere eskerrez askotan jartzen den pilotaria da. Eta hor lekuan hor hartuko duen borroka galanta espero da. Bai, lehen komenta dugu 3. mailako finalean esaten dana, trafiko esaten dana, orain ni uste hor nabarituko dugula askoz gehiago, ze esan duzuna Enaitz batez ere eskerarekin gehiago moldatzen da eta hobeto, eskumarekin peino, eta Mikel Población eskerte izan da, uste dut gune berdintxuetan mugituko direla aurrelari biak, eta ea arazorik ez dagoen. Ea txoke askorik ez dugu ikusten hor aurreko kuadrotan, baina bai. Gainera Fakun atzetik min asko egiten duen atzelaria da. Sake oso komplikatua dauka, goitik atera egiten du eta pilotak buelta asko hartzen ditu. Ikusiko duzue lehenengo sake honetan, urten bai da. Eta diogunez, bikote askoz klasikoa gorria, Iñaki Garma profesional hoia ere, askotan ibilitakoa, aspaldi erdi utxita zeukan afizionatu maila hau, baina berreskuratu izan dute txapelketa honetarako eta berriro ere finalean Iñaki. Bai, batez ere palamotzez eta murgiltzen da, usteo paletan
entrenatu ez duela egiten, eta jokatzetuetan palamotxera jokatzen du. Bai, gainera frontoi luzeko pilotari klasikoetariko bat da. Deportibon kriston ondo moldatzen dena, eta hor lortu dituzten emaitza horrek, Deportiboan oso erraz ibil izan direla ligazko osoan, eta ber nola moldatzen diren frontoi motxean gaur. Bai, lehen komentatu dugu Deportiboko kasu hori, eta ni usteot bai Enaitzola eta bai Iñaki Garma lehenengo mailako pelotaria direla, Fakun ere bai, eta partidu hona ikusten dugun. Hor ikusten dugu Fakunek daukan golpe berezi hori, oso indartsua, botere asko dauka esku horretan, eta saiatuko da hortik mina egiten. Bai, ganera azken aldietan bere jokatzeko era asko baretu da, lehen askoz ere zoroagoa zen. Kriston pelotasoak eta ematen zituen, baina gehienak edo gora, edo bera, asko hormabitara kontrakantzara joten ziren, eta ber. Hor ikusiko dugu pilota askotan eskatuko duela, eta partidoaren pisua atzetik eramaten saiatuko dela. Eta bai, Patxi, ados zurekin, aurreko urtean eta aurreko 2 urteetan oso gorabehera handiko pilotaria zen partidu barruan. Pilotarik onena jotzeko kapasa, baina modu berean pilota kanpora errastasunez botatzen zuen horietarikoa, baina aurten ez dakit euseren agindutan edo baretu izan den, eta maila ona ematen ari da. Bai, eta igual konturatu da, agian konturatu da bera ere apurbete baretu egin behar dela bere, ez dakit, bere joku apurbete, bere joku maile edo apurbeti gotzeko, eta egia esan da ondo dabil, eta bigarren maila honetan Mikel Poblacionekin batera usteot partida askotan berak markatu duela diferentzia, eta gaur ere ikusiko dugu, behin baino gehiagotan, 7tik aurrera pelota asko emango dituela. Oso pilotari arriskutsua da bere golpearekin, esan dugu moduan pilota ez dator inoiz ere zuzen, berak jotzen duenean, eta hortik hartu duten abantaiatxo txiki hau hasieran. Sake onak eta erresto bortitzak. Hortxe ikusten dugu, nola eskatzen duen, baina gehiagi jo nahian eskerrean gora joan zaio. Ikusiko dugu, bai, Facundo Maldonado tarren familian nagusiena da, eta orain dela gutxi Euskal Herrira heldu, eta bata profesionala, bestea maila ona ematen lehenengo mailan, eta Fakun ere bere leku hartzen. Argentinarrak boterarekin etorri dira Euskadira, ez da, Patxi? Ikusten zen, denpora eman behar geniela, bai Roman eta bai Roman batez ere, orain dabile profesionaletan, eta egia esan da, oso maila ona erakusten ari dela. Lehen komentatu dugun Iñaki Urrutiarekin batera, Kutxaban Ligako txapeldun berria izan da. Bigarren txapela jarraian lortzen duena Maldonado, uste dut. Eta gero Agus, behin baino gehiagotan ikusi dugu, lehenengo mailan oso pelotari... Denetan agian artistena, bera, baina Roman fisiko aldetik indartsuagoa eta bere leku hartu profesionaletan, eta Agus afizionatu mailan dabil maila ona ematen.
gehien bat paleta larruz. Eta hor, eskubira jogatuta, hirugarren tantoa gorriek. Ez dut uste gorriak urduri jarriko direni gaurkoan. Batez ere Iñaki Garma, lehen komentatu duguna Juan Núñezekin, Iñaki izan alda adibederik onenetarikoa, ez? Lehen komentatu duzuna Deportibo eta txapelketa askotan jokatu izan duena lehenengo mailan Deportiboko izarre handienekin, Insaustirekin, eta beti bere maila eman du, bazekien zer egin behar zuen, eta pelotari oso langilea, plaza gizona, eta pelotari izila, baina oso... Beti hor tartean, ezta? Bai, eta hor... Bere papera badakigu beteko duela, eta gero apur beroagoa da Enaitxola eta ez. Gustatzen zaiona jokoan sartzen, parte hartzen, eta... Bai, oso pilotari jotxailea, Enaitz. Bai, doai asko dituena, eta... Eta hor, aurretik esan dugun trafiko hori hasi da aurreko kuadrotan. Enaitzek leku hartu eta eskerrez min asko egin du eta egingo du. Esker oso potentea dauka, eskubiarekin agian ez dauka hainbesteko kontrolik, baina eskerrarekin min handia egiten duen pilotaria da. Bai, pelotari celebreaz, ni askotan jokatu du berarekin, eta berarekin, bere atzelari izanaz, eta ez dakit, ni oraindik ez dut ulertzen zelan hain ondo jarri aldan eskerrarekin, eta eskumarekin asko betu da, egia esan da, baina orain dela 3 urte eskumarekin zan mucho. Bai, gaur euki duguna, loteria, eskubiarekin. Bai, baina asko betu da eskumarekin, eta askoz gehiago kontrolatzen du. Eta hori bere... Urteak eskarmentu hori eman dio, eta eskubiarekin ere izan beharra dago orain min asko egiten duen pilotaria dela, naiz eta eskerrez... Askoz gehiago egotea. Eta horra, Fakunen doai hori esan duguna, potentzia hori, momentuz kontrola ezinean. Naiz eta lau eta huts hasi diren, azkenengo 8 tantoak gorri. Eta hutsartea, urdinek hutsartea eskatu dute, dinamika hau aldatu nahian. Ni uste dut izan aldera gora berazko partidu bat, ze batez ere Fakundo eta Enaitz barruan egonda, batez Fakundoren aldetik. Bai, beti esaten dugu Fakundoren kontra aurkitzen garenean kantxatan, momentu batetik bestera aldatu dezakela partidua. Bai. Eta ezin izaten zaio pilota partiduan sartzen utzi, zen momentu batean BB-an badago ere, hurrengo segunduan gorakada hartzen du eta geldi ezina da. Bai, ganera bai zeakean eta bai dekon esker horrekin min asko egin aldu, eta askotan bakarrik zeinestu aldu, bera egin zezakena. Bai, doaiak hor daude eta horrek kudeatzen izaten ditu arazoak, baina... Horrek kudeatzen ikasi behar du pelotari handi bat izateko. Handia daia, baina handiago izateko... Ezberdintasun hori buruan baina ez dago, patxi. Hor, Iñaki pasa. Garmaren
helburua argia, aurrelaria kentzea, pilota luze jartzea, eta hortik Enaitzek aurrera egin alizatea. Ormabikoa bilatuz, kanpora joan egin zaio. Gehiago sakrifikatu behar izango da lanean txapelatik gertu izan nahi du. Pelota gehiago sartu behar izango ditu, ze bestela badakigu normalean Iñakik pelotak gitxi, oso gitxi galduko dituela. Eta errebote hori arrotua eskerreko hormatik gora, 11. gorrientzat. Poliki badoaz, gorriak. Oso ondo hasi dira urdina, baina... Komentatu beharrago, bigarren maila honetan, 24 bikote daudela oraingoan Bizkaiko txapelketan. 24 bikote horietatik 4 talde egiten dira, eta talde horietatik lehenengo bi sailkatuak final laurdenetara sailkatu egiten dira, eta hortik eliminatoriak, final laurdenak, semifinalak, eta gaurkoan dugun final handia. Txapelketa eta maila oso borrokatua, ez da batxi, ez dakit jarraitu duzun zure pilotariekin ere, bigarren maila hau. Bi bikotegi egin ditugu, euki ditugu bigarren mailan, finale laurdenetarako sailkatu dira, eta kasualitatez, biak batzuk final laurdenetan eta beste batzuk final erdietan, Ola eta Garmaren kontra galdu izan dute. Hor lehen komentatu duen, sosketa horren edo klasifikazio horren garrantzia. Bai, akauen, igual agian beste bikoteren bat suertatuko hasien kanporateketetan, bai, bueno, igual suerte gehiago izango zuten, baina, bueno, bidean Ola eta Garma moduko bikotea topatu dute, eta bai final ordenetan Manolo Domínguez eta Imanol Agirre galdu zuten, eta gero final erdietan Gorka Nazparrate eta Markel Sierra. Estu ibile ziren, bai, akauen garaipena... Bilbokoen alde, ez da? Bai, ganera jokatu behar izan zuten Deportibon, eta gure peloteriak askotan nabaritu zuten ezberdintasun hori. Hemen jokatzea edo 52 metrotan jokatzea, askotan nabaritzen zen, eta tantu zehatzetan, eta batez ere amaieran nabaritu zutela. Jokua jokatzeko era desberdina da, ze pelota gehiago luzaten da, eta... Txapelketa hasieran bikote edo talde guztiek ekidin nahi zituzten gaur finalean ditugun bikote honek, gehien bat bikote gorria, favoritoak ziren hasiera batetik, eta inork ez zituen bidean ikusi nahi, baina txapela irabazteko guztien kontra egin behar da, eta... Bai, ganera, kanporaketetan, jakinda, Deportiboko bikote biak lehenengo postuan jokatu direla bere taldeetan, beraien kontra jokatzekotan, Deportibon jokatuko zutela, hori izan... Handicap handiagoa. Eta oraintxe urdin takada txiki bat, Laura gerturatu dira ere, sake... Eta hor errebesez esku batera eraman nahi izan du Fakundok, eta ezin.
pilota arriskutsua, Ormaren kontra zapaldu egin da. Ziztu bizian irten da, eta gertu ikusi izan dute atxelariek aurpegitik pilota hori. Oraindik baten bateri ikusi diote, entzun diote esaten zelan betaurreko asuntoa eta hori, eta nitako funtsezko da betaurrekoekin jokatzeaz egin aldan aberie, batez ere begietan nitzako sakratua dela. Galanta. Betaurreko gabe jokatu izan dugunak atxekaldean. Bai. Gehien bat kosta izan zitzaigun moldatzea, baina ni ere atxelari izan da, behin moldatuta ez ditut kentzen ezertarako ere. Ez. Ikusi izan ditu aberia politak aurpegietan, eta dinozun moduan, bai begiak eta bai aginak oso sakratuak dira, naiz eta aginak errazagoak aldatzeko, baina bai. Eta hor sakarekin mina egiten Fakun orain, 3 gerturatu dira. Egia esan da, ditu kriston doaiak jokatzeko, baina batzutan dirudi apurbet hori pala apurtuta dago. Zara eta txarra ateratzen ari dira Fakundoren pala bai, berak ere begira dabil. Eta palen kontua ere ez begiak bezain beste, baina sakratua, ez da patxi? Bai. Pala motxean gehien bat, pala gustora eukitzea Bai. oso garrantzitsua. Eta hor, pilota oso ondo baztertuta, gozatu gabea, enpalatu gabea, baina urdinentzat oso zail, enaitzen tanto. Esaten genuen, pala gustora eukitzea oso garrantzitsua, eta pilotari askok alde asko nabaritzen dute pala batetik bestera. Nik uste dut psikologikoki ere egiten duela, ezta? Bai, azkenean pala batekin gustora egotea, batez ere motzean, pala batekin gustora egotea pelotari batzentzat oso garrantzitsua da, eta kogen ni askotan esaten ondo, gutxienez 2 edo eki behar dituzu eginda, gustora egotea pala bi horiekin, ze pala bat aportzen baduzu, gero barri batekin jolastea psikologikoki eraginak izan alditu. Zuetan ezagutzen dugu bat, baino gehiago soratu egiten dena palen apurketarekin. Bai, egia da. Kriston disgusto hartzen dute pelotari batzuk, pala apurtzen dutenean, eta kriston partidua egin izatetik, partidua bertan bera botatzera. Bai. Gutxinez, antza, ez da pala barria, erabilitakoa. Erabilia dauka, bai. Eta garrantzitsua ere, pala entzintatuta auki du, eta denbora gutxi galdu izan da aldaketa horretan. Ni uste dute pelotari guztiak eki behar dituztela... Ez da askotan ikusten den gauza bat. Ja, baina, tristea da, ze... Partidu bat azteko gutxienez, pala bi, zintarekin prest egon behar dira. Arroren zaite, gutxarte baten ondorioz, edo geldialdi baten ondorioz, Iñakik falta egitea. Zorre badaki, teoria badaki aspaldi. Pasara joan behar dela lehenengo sakea. Otxituta geratu ostean, edo kontzentrazioa galdu horrek, falta egitera eraman du Iñakik. Hor pilota galanta atera du rebotetik. Eta hor Fakundok formabikoa jokatu nahi izan du arriskatuz, eta kanpora joan nahi zaio. Pentsatu tantoa eginda zuela.
lekua ondo hartuta zeukan, baina zehaztasun falta. Eta Mikelek airez bera. Diru ezet, baina Iñaki pentsatzen dugun, baina min gehiago egiten du sakerekin. Bai, sakea motel, baztertuta, alturarekin, eta frontoi honetan oso mingarria den sakea. Bai. Hor, ez dakit atxelariaren pilota zen hori, Mikel dudatan ibile da, azken momentuan sartu nahi. Facundo eskatu diola uste dut, eta hori dabil esaten. Hori da Iñakiren kolpe... Bai, bere, gorria badakigu bere lana egiten saiatuko direla, batez ere Iñaki, pelota gutxi galtzen eta... Aukera daukanean betik jarri egiten da, eta hortik pilota atxeratu, faio gutxi, eta Enaitzek aurrera egiten da. Pilota bihurria Enaitze jarritako ezkerrarekin. Eta Fakunek... Estabil, bat ere eroso. Ez. Claro, Enaitze asko sartzen bada eta Iñaki sartzen den bakoitzan, gehienetan pelota jokoan sartuko du, Bai, erresponsabilitate gehiagi hartu nahian dabiela uste dut Facundo. Eta askotan ez ditu emaitza honik izaten horrela ibiltzeak, ezta? Orain bai, Mikel jokoan sartu egin da, eta eskerrarekin hor pilota eskutatuz, zabalean utzi egin du eta tanto polita. Oso zaila da, ez da, Patxi, aurrelari eskerti baten kontra jokatzea. Ba ez, gehienetan lekuz kanpo egon barzara. Gainera, Mikelek golpea azken momentura arte izkutatu egiten du. Eta leku berdinetik atxera botateko gai da, Ormabiko azkar bat botatzeko. Eta baita ikusi dugu askotan, zabalera ere eskerrarekin botatzen duela. Bai. Behin baino gehiagotan saiatu da zabaleratzen. Eta badoaz gorriak aldea hartzen. Iñaki sakean. Aukerako pilota Enaitzek. Oso goitik ez da normalean txarto ematen zaion kolpe bat, baina oso altua zen pilota hori eta indar asko izan behar da hor goian pilota hori txultzeko. Eta bera joan zaio. Hor bai, arrotuta, Enaitzek eskerrez ondo. Eta hor, esan duguna. Mikelek zabalera. Orain atxera. Zelan gilea dan Iñaki Egarma jauna. Zaratarik egin gabe, beti ondo kokatuta, pilota on asko inda, eta 10ko aldea hartzeko nahikoa izaten ari zaio momentuz. Bere aurrelariari beti laguntzeko prest,
asko hitz egiten. Akauen esperientzia nabaritzen da. Deportibon ja ikusten zitzaion bere jokatzeko era zelan egin alzuen mina, zaratan handirik egin gabe, baina beti mugitu da bigarren maila, lehenengo maila horretan, lehen komentatu duguna ez, izar handiekin txapelketa pilo jokatu du, eta bere papera... Igual, izar horien doaiak ez ditu, baina berak dituenak moldatu izan ditu haiekin ibiltzeko, eta izan du goiko mailan. Deportiboko atzeko kuadroetan beti bete du bere papera. Eta mirestekoa da dekon maila. Eskubiz, pilotaka da galanta, Enaitzek botela azterrean eta eskerreko horma gehiagi hartu dio pilota horrek. Eta tantua urdin. Hor ikusi izan dugu Fakundok ere eskubiarekin jotzeko arazorik ez daukala. Horrelako saketan Fakundoz bada sartzen, Iñaki Arosok egingo ditu. Oso bihurria da Fakundoren sakea. Eta Enaitzi berriro ere horma gehiagirekin gozatu gabe dabiela ikusten zaio Enaitzi, baina momentuz egindakoarekin aurretik egoteko nahiko. Aukerakoa Mikelek, bihurri ditu atzean, baina Iñaki bere lekuan da. Hor, oinak kokatu zinean Enaitz. Dirudi, urdinak gorantza doazela. Haize pizka bat hartzen dabiz, bai. Fakundo lan egin behar duela konturatu egin da. Eta hor, pilotaka da galanta Fakundorena, eta rebote zulora txik-txak hori ezin asko altxatzeko. Bostantoko aldea markagailuan. Eta esan dugu, lana behar den moduan egiteko kapasa bada Fakundo, aukerak izango ditu. Hor, suertez, Enaitzek jotakoa, suertez, erdi-erdian geratu izan da, eta ez bata ez bestea. Ez dio ondo emon, baina txapa gainean. Eta horrek ere margailuan... Hurbiltzen direnean horrelako tantuak zelako aizea ematen duten, Patxi? Bai. Betikoa, parkatu, baina tantoa gure poltsikora.
Errespetuari. Ze min egin alduen Facundo. Oso kolpe mostua dauka hor goikaldetik, matxetera horretan. Efekto asko hartzen, efekto pilo bat hartzen du pilota horretan. Eta horretarako katzea oso zaila da, bai. Sakea luze. Hor salto eginez, Enaitzek, eraman ezin. Naita botata, bi paretara. Badabil gustora orain Facundo. Eta markagailuan hori nabaritu egiten da. Bai, Mikeli esaten dio burua. Berak eutxi beharko du berea, bai. Hor, adibide. Sake hori eskerti batentzako, sake hori egitea oso zaila da. Ez dakit naita bota duen, baina eskerti izan da... Ni uste baiet, baina uste dut ikusi duelako Iñaki oso barruan kokatu. Barruan eta nahi zuen... Eskertia izan da horrek efektua kanporantza hartu egiten du normalean, eta eskubiarekin zaila bada hori egitea, eskerrarekin are gehiago. Ja. Ni uste gehiago arduratu behar dela pilota baztertzen, eta hormatik ibiltzea. Bai, izan ere, horrelako zuloa atxeko kuadrotan eta eskerraldean egon daiteke, Iñakik hor naiz eta oso ondo moldatzen den lekua hartzeko eta zailtasun gehiago ditu. Baina. Errebotean ederki moldatzen da Argentinar on moduan, hauek trinkete mundutik datoz eta erreboteak ez dira erronka handia eurentzako. Bai. Pero no. Pero vamos, ¿no?
Esta es una tarjeta. No, o sea, emisión. No, no, que no, o sea, estoy por hablar ahí, no sé por qué se me. Porque no es que se me tiene. Sí, sí, está ahí metiendo la sed, la emisión, sí, vale. Ya me ha contestado.
aukera Mikelentzako. Barruan itxi nahian, eskuan, errebesa ondo sartu egin du Mikelek. Eta Fakunek gora. 38 eta 24. 39 eta 24, barkatu, azken tantua, la novia. Espera que va el marcador, Kai. Azken sakea Iñakirentzako. Txaloak frontoian, ohitura den moduan. Eta hortxe markagailua martxan berriro ere. 39 eta 24. Aukera Naitzek. Eta Fakuni azkenek hori ere gora joan egin zaio 40garrena gorrientzako. Eta txapela Bilbo aldera, baina kasu honetan Enaitz Arteagarra eta Iñaki Garma Bilbotarraren etxeetara. Eta laster batean izango gara protagonistekin. Bilbotarrak biak. Eta lehenik eta behin, orain arte egin dugun moduan, txapeldunekin elkarrizketatuko gara. Beraz, Iñaki, Enaitz, mesedez. Hemen, Enaitz, hola eta orrastu nahian. Eta zorionak bikote, partidu askar samarra. Baina, zuen lana eginda 40garren tantura arte, zuen eginda nahikoa eta txapela etxera. Bai, azkenin garrantzitsuena hoxe da, ez? Txapela etxera eroatie. Partidue, kanpotik ikusitxe, suposatzen trakasa marra motel izin dagoela, baina, bueno, kontu nauki bide, atzelari Facu Maldonadonek efektu asko mototetzazela peloteari eta pelota bat ez dator zuzen. Orduen askotan gertatzen da hori, kostatzen dela partiduan sartzea. Sí, un partido un tanto raro, vamos a decir. Igual Iñaki más que nada para ti. Un zurdo atrás, un zurdo adelante. Enaitz también, que se pone mucho de izquierda. Pero bueno, has mantenido tu sitio, has hecho tu trabajo como acostumbras a hacer. Y bueno, la chapela también para casa, ¿no? Sí, pues bueno, mi trabajo es un poco ayudar a Enaitz, que es el que ha tirado ahí de todo el torneo del tema, de los partidos. Partido complicado contra dos zurdos, además Facundo Maldonado saca muy bien, zurdo, muy pegador, bueno, es muy incómodo jugar contra él, pero bueno, yo un poco he seguido un poco en mi línea, bueno, y al final nos ha salido bien, pero bueno, hemos estado un poco apretados, sí. Egon da momenturen bat gerturatu izan direna, eta bueno, badakigu Fakun doai horrek dituela, eta partidu alde jartzen bazaio, oso zaila da gelditzeko. Baina, bueno, burua hots mantendu duzu ez da Enaitz, eta hortik, erraztasunez azkenean, agian bere lekutik atera duzue Fakun, eta hortik emaitza. Bai, egon da momentu bat horreztu egon garena, eta Iñakik esan duzte da, arrazoi guztiekin, hor partidu honetan klabea izan dena da, tranquil mantentzea. Bera esan dute moduen pelotari oso arriskutsua da, baina hori, pelotari arriskutsu moduan, jotzari moduan, pasatzen da olako partidutan, utz asko egitea, ez, azken alderantz. Eta bueno, azkenen hori gertatu da, gu mantendu gara eta partidu irabazio, txapela etxera. Bueno, y para terminar, Iñaki, un clásico del Deportivo, tú, muchos años ahí, tanto de profesional como de aficionado. Recuperáis vuestro sitio ya en primera categoría con 3 parejas. ¿Vuelve el Deportivo a ser lo que era? Sí, bueno, tenemos la suerte de que tenemos una junta nueva que desde que ha llegado ha apoyado la pala y la pelota en general mucho, dando funciones en la escuela, con fichajes en el club y la verdad que bueno, pues muy contentos de poder estar otra vez en primera línea. Sí. Bueno, zorionak bioi, disfrutau eta gaurkoan ondo ospatu. Eskerrik asko. Eta orain arte egin dugun moduan, jarraian lehenengo mailako finala izango dugu eta lehenengo mailako hauen
arduradunak Armintzatik laster gurekin eukitzea espero dugu. Eta minututxo batean, espero dugu elkarrizketa hori egin izatea. Egin alizatea. Ekin zer ikusi gehiago duen galdera bat orain. Erremintak gora egin du Bizkaian azken urteetan. Superatzen dugu hor federazioaren lana nabaritzen ari dela. Eta, ze helburu markatu zenituzten hasiera baten eta lortu izan aldira edo nola dago kontua? Bai, egia da lizentzia zenbakiak ikusita erraz esan daitekela kopurua igo dela, baita gero kalitate aldetik uste dut mailetan ere ikus daitekela geroz eta kalitate gehiago dagoela, horren adibide izan daiteke adibidez hainbat urte eta gero aurten 2023 urtean Grauni txapelketa irabaztea lortu dugula. Eta, egia da, behin lau urteak orain amaitzen ari direla, balantzea eginda uste dugu positiboa dela, hala ere, uste dugu hainbat gauza badauzela hobetzeko, lizentzia kopuru handia dagoenez, txapelketak antolatzea ere zailtasuna handiagoa dagoelako, baina, nahiko pozik gagoz, hori bai, hobetzeko dauzen gauzak hobetzeko prest, eta asmo horrekin gagoz. Bai, elkarlana garrantzitsua federazioarentzako eta nahiak dioen moduan klub berri asko, pilotari berri asko eta erraminta ematen du garai batean zeukan bizitza berreskuratuz badoala. Eta heldu zaigu Jagoba Madariaga hirugarrenez, ona elkarrizketa set honetara. Eta, aurkoan lehenengo mailako final honetan Armintzako bi bikote ditugu, hirugarrenean badakigu Jagoba aritu izan dela ligazkan zehar, baina debutatu izanagatik bere lekua beste bati utzi behar izan zion, eta hortik semifinaletan bikote horrek finalean egoteko aukera ez duela izan, baina Jagoba pena gaurkoan hemen ez egotea edo profesionalizatearen posak estali egiten du hori. Beti ematen dago pena Armintza gazkolastia, eta zefinean herriko taldea da, baina aukera paregabean neukan debuta egitzeko eta ezin eban ezetxe esan, eta pena esan justo txapelketa erdian izatea, eta hori bai, esan dauen moduan ekain finalerdiak ezin jolastu izana, Gorka oso ondo jolastu izan, eta Jorge eta Matxeten kontra gutxi batik galdu egin zuten, eta, espero dute final polit bat ateaten da, Imanol eta Orueta bestaldean egonda, gatxe ikusten dut. Hori komentatzera ni joan, final honetan Imanol Ibañez profesional hoia daukagu, pala munduan, erreminta munduan agian punta-puntako atxelaria dena,
eta zein izango da, edo zu hor asteburu honetan irabazi diozula, zein da sekretua edo Imanolin mina egiteko? Bueno, egia esan bai, asteburu honetan irabazi dugu hori Segovian, baina bere oso ondo jolastu behar duzu beraren kontra, eta dana oso ondo egin, eta bera egun gaur nire ustez egun oso ona ez eukitzea, eta Jorge eta Matxete bere jokoa perfecto egin dana, eta ia Imanolen flakezak eta lan ez balien ikusten baldin behitugu, eta gatxe ikusten dute ia esan. Bai, bikote ona egiten dute, oso pilotariak biak eta Imanol oso arriskutsua. Naia, Armintxarrak biak, zu ere federazioan lanean, baina Armintxarra ere. Bihotza hemen, gorrien alde, urdinen alde. Bai, egia da, federazioan nagoenetik, frontoietara noanean, apurret impartzializeten saiatutenaz, egia da Armintzen azken denboraldien eta azken urteotan oso ondo dabiltza zela eta final danatara edo ia gehienetan Armintzak hainbat bikote deko zela eta egia da apurtxu betzail izeten dela, baina bueno, honenak irabaz dezala, kasu honetan Armintzan kontra, edozeinek irabazita be txapela herrire dator, herrian klubek oso lan hona egiten ari dau, eta beraz lan honaren seinale da hori, beraz honenak irabaz dezala, eta ni, tanto pelotaren, tanto honen alde egongo naz beti. Pronostiko bat? Zail egongo da, nik uste dute partidu hasieran horre egongo direla, baina gero Imanolek bere diferentzie markaten badauen, hori aseia egongo da, baina bakit Jorgek eta Inigo, Matxetek kasu honetan gogotsu datozela, Inigo be hainbat denboratan egon da jolastu barik, baina fizikoki beti ondo egon da, así que ez dakit, ez naz hausartzen esaten zer pasako dan. Eta Jagoba, honetan ja bai, txapela bai ala bai etxera, pronostiko bat emateko aukera izango ez, ezta? Naiz eta hori, urdinak irabaztea nahi dut, Jorge oso laguna deko dalako, beste gaz oso ondero batena, baina Jorge oso laguna deko, baina gatxe ikusten dut bera irabaztea, eta hasi kera uste dut Jorge eta Matxete ondo hasiko direzela, eta igual markagailuan juten direzela, baina gero Imanol partidu aurrera duan ala, uste dut, 40-30 edolan gerituko direzela. Oso ondo, eskerrik asko bikote, partiduak disfrutatu, final galanta daukagun.
nor baino nor gehiago, pilotari gazteak, gogotsuak, eta seguruenik partidu gogorra ikusiko dugula, Patxi. Bai, usteo komenta duzule, Imanol Ibañez kantxa barrean egonda, bueno. Hortxe, entzuten dugu sopelan daukagun afizioa, gaur urdinekin doala ematen du, Jorge, kuadrilla handia dauka, bai armintxan, bai plentzian, eta guztiak badaude hemen frontoian bera animatzen ematen du. Sakea gorri irten da. Ganera ikusleguak jakin badaki, gorriak direla favorito batez ere... Odola nahi dute. Odola nahi dute. Partidua gogor ikustea eta Imanol behingoz sufritzen ikustea, ere badauka bere puntutxo. Ni uste dut gauzak normal badoaz, gorrien partidu izan behar dela azkeneko, ez da mehizemat urte ja daraman Imanolek palamotzeko txapeldun izaten, sufritu behar izan dugunok, jakin badakigu beraien kontra jokatu dugunean, harrigarria da, zelako maila erakusten duen, erraztasun asko, ze erraz jokatzen duen, ganera aurreko partidotan komenta dugune. Ganera eskertia, oso ondo ateratzen du, defentsan, sekulako doaiak diture bai. Bai, daukan gorpuzkerarako oso mutil agila da, ezta? Abila da, bai. Oso ondo mugitzen da kantxan, eta indarra ere soberan dauka. Eta Oroetarekin, Oroetak tipo fina da, lana egin behar duen lana egingo du, eta urdinak partidua zail jartzen saiatu egingo dira, baina esaten dugun moduan favorito gorriak. Eta hortxe, bi eta huts aurretik jarri izana. Esan aldugu, azken urteetan diferentzia markatu duen atzelaria eta pelotaria dela. Profesional mailan egondakoa, bere garairik onenean agian utzi behar izan zuen, ezta? Lan kontuengatik. Bai. Eta afizionatu mailara igarota, bere gehiagotasun hori jarraitzen du aurkezten. Naiz eta esan dugun moduan, azkenengo egunetan edo asteetan ez da bilen berak nahi bezain fin, baina ala eta guztiz ere oso zaila berari tanto egiten. Zoritxarrez azkeneko urteetan sufritu behar izan dugu bere presentzia eta askotan gure kasuan bai finaletan, bai finalerdietan sufritu behar izan dugu beraien kontra jokatzeak eta azkarean bere markatzen duen diferentzia oso nabaria da. Ez dago, horren kontra ez dago, ezin da ezer esan. Esan behar dugu munduko gaur egungo munduko txapelduna dela, beraz munduan, erraminta munduan palamotzean dagoen atxelaririk agian onenetarikoa edo onena ez bada ere. Hori batzuk zalantzak jartzen dute, baina nitzako, bere puntuan egonda, bai. Urte guztian ezin dozu maila berdina auki, baina normalean danok jokatzen badute dakitena, ni uste dute Imanol esan aldugula atxelarik onena dela. Arriskutsuena, bai, bintzat.
Eta hori egin behar izango dute urdinek, pilota oso ondo jarri, aurrelaria libratu eta Imanolen faio hori itxaron beharko dute. Eta aurretik jarri egin dira, 4-3. Iñigo Aranak ere azken urte honetan oso fin dabil. Bai, azkeneko urteetan pelota gehiago faiatzen zituen, baina azken aldi honetan egia esan da oso fin dabil, sinesten du bere jokuan eta gure pelotarien kontra jokatu behar izan duenean egia da, maila oso ona eman duela eta ganera jakinda Jorge Hundarekin jokatzen duela, badakigu Jorge zelako pelotarian, fina, eta Imanolekin alderatuta, gorpuzek aldetik Jorge agian txiki ikusten dugu. Pilotari fina da, beti fizikoki oso ondo prestatua dagoena, eta eskubi horretan txispa handia daukana, eta jokaldiak botatzeko erraztasun handia ere. Bai, doaiak kriston handia ditu jokaldiak amaitzeko, eta niri benetan asko gustatzen zaidan pelotaria da. Bai, pilotari batek aurrelari bati eskatzen saiona egiteko doai handiak ditu, aurrerantza egiten du erraztasun handiz, beti pilota aurrera bilatuz. Eta hortik igual bere punturik ahulena edo esker hori izan daiteke, naiz eta hobekuntza izan duen horrere, esker hori bilatuko dutela argi daukat, eta hortik tantuaren aurrea hartzeko nahian gorriak. Hor, Imanol saket zitala egin nahian, motx geratu egin zaio. Txapatik 20 zentimetro eskasera, baina motx. Ikusiko dugu horbean ateratzen badu, naiz eta bebean jo luze joango zaiola sakeren bat ere. Uruetak aukeran. Eta gogorregi Jorge, Imanolen pilotaka gogorregi erantzun nahian. Pilota gora. Ikusten dugu, Imanolek naiz eta pilota pizka traketxe etorri abiadura emateko kapasa dela. Ba, eta ganera pelota asko eta asko baztertuko ditu. Eta horrelako sakeak eginda, asko aurreratu egingo du. Errekurtso asko ditu sakearekin Imanolek. Motz atera, luze, efektuarekin. Biparetara bebai. Eta hor Uruetak pilota eskuan daukanean ez du barkatzen. Pilotari oso langilea da, beti pilota atxeratu eta baztertu bilatzen duena. Eta hor pilota ustea ez da negozio ona. Eta horra, askotan egiten ez duen jokaldia, baina ederki bota du formabikoa Iñigok. Jorge barruan geratu dela baliatuz. Ez aio, askotan ikusten horrelakorik Iñigori. Bai, gehiago da pelota baztertzen dituen horietakoa, baina noizean behin utxune ikusten deonean biparetara eta... Bai, pilota edo pala mundua erdi utxita ibili da, naiz eta entrenatzen jarraitu izan du, konpetizio maila alde batera utxita izan du, mendiko lasterketa eta lasterketetan ibili izan da, hortik ikusiko dugula pilota zail asko ere harrapatuko dituela aurrekaldean, zen benetan arina da.
Bai, betianik izan da pelotari fizikoki oso ondo prestatu egon dana. Eta eskerrez Iñigok ezin. Badabiz bere tartea hartzen gorria. Pena da Iñigo Urueta bezalako pelotari bat. Kantxak erdi utzi edo eukitea. Zinez dakit Armintxan badabizela berriro berreskuratu nahian, eta bueno, gutxinaka igual gaurkoan txapela lortzeak ere motibatu egiten dio, eta gehiagorako berreskuratzen du, ezta? Bai. Pelotari oso fina, langilea, atzelariari asko laguntzen dion hoietakoa, eta batzuetan surtatzen zaite berarekin jokatzea, eta egia esan da placer bat. Kontra ere izan ditu kolore askotako, Zutani atxeko kuadrotan eta Iñigo aurrekotan. Bai, egia. Bai, egia esan da, beti izan da, eta sortatu da beste txapelketa batzuetan Jorge Undarekin jokatzea, eta nitzako dira pelotari oso antzekoak, igual Unda purbet erasokorragoa, baina pelota asko sartzen dituzten horietakoak, eta gustora atzelarientzat gustukoa dituzten aurrelariak. Bai, egia esan, ni urte askotan ibi izan nahi Iñigorekin bikote moduan, eta berarekin jokatzea oso erraza da. Oso ondo ulertu izan gara, eta bueno, gureak ere lortu ditu aurreko urtetan. Eta Imanolek berean jarraitzen du, Xakarekin min asko egin da. Gozatu gabe, eskubiz Jorge. Eta txean eta eskerrean sartu zaio matxeteri pilota hori. Imanolek egiten dituen efektu horrek, leku hartzea oso zaila da. Ezke batzuetan gauza bat espero duzu eta pilotak beste bat egiten du. Hor eskerrez, Iñigo, ondo. Defentsan Urdinak. Tantoa luze doa. Eta pena Jorgeren jokaldi hori, pilota gehiagin moztu nahian, bera joan egin zaio, tanto luzea hau, alternatiba asko izan dituena, baina berriro ere gorriak ere ikusten ditugu erasoan eroso, baina defentsan ere lanerako jantzia jartzen dutela, eta hor Jorge sorbaldatzetik jo behar izan saiatu behar izan da pilota hori jotzen. Arriskoan jarri du bere eskumuturra. Baina benetan askar zetorren, naiz eta erdikaldetik zetorren oso askar. Kontrola ezina. Eta mazazpi eta seikoa markagailua. Ez dira txarto aritzen ari Urdinak, baina gorriak nagusi.
pilota asko baztertuz eta Matxeteren eskerreko esku hori behin eta berriro bilatuz. Utxartea Urdinak partetik. Zerbait aldatu beharra, pilota agian, sakea lortuta pilota aldatzea bilatu behar izango dute. Partiduan lan egiten jarraitu, baina tantuak behar dituzte. Bai, baina aurrean dituzten aurkariak ez dira nolanekoak. Gainera, Imanol, komentatu dugu, baina ezke Inigo Orueta pelota oso gutxi faiatzen ditu, pelota asko sartzen ditu eta horrela oso zaila da jokatzea. Bai, atxean Imanol bezalako atxelari bat izateak konfiantza asko ematen dio aurrelariari, pilota errazak bakarrik bilatzea aukera badu, eta naiz eta partiduan asko sartuta ez egon, Imanol hor eukitzeak pilota behin eta berriro itzultzen, aurrelariari beti ematen dio partiduan sartzeko aukera. Eta oraingoan arrastondoan, baina barruan Matxeteren kolpea eta tantoa zuzenean erreboteko kanpo aldean jota. Urdinak pilota ezberdin batekin asmatu egiten duten eta hurbiltzea lortzen duten. Ze motako materiala uste duzu Patxi komeni zaiela? Egia esan destakit, ze guk askotan Imanolen kontra jokatu dugunean probatu dugu denetarik. Pelota biziak, pelota astunak, akauen berak markatzen duen diferentzia, uste berari berdin zaiola zeinekin jekotzea bez. Gero akauen da, pelota barria ateratzen dozunean dekozu horren esperantza, ez? Pelota barria izateagaitik, sakerekin asmatxea edo gutxienez zailtasunetan ipintzea Imanol. Sentsazioak lortzea, bizkat. Eta, behintzat, markagailuan ez hain urrun egotea, ezta? Bai, hori da. Ematen du pilota pizka bat motelagoa dela hasiera honetan. Eta hortik, Urdinak aukera pizka gehiago izango dutela aurrera jotzeko. Hor ikusten dugu, tantu berdinean, pilota bat ia 3 metro eta erdiko altueran hartu duela, eta hurrengoa lurretik 10 zentimetrora makurturik. Ikustekoa da. Bai, guk esaten dugu moduan, Imanol katxarroa da, baina oso ondo mugitzen da, eta oso tipo elastikoa da. Postura oso azale zinetan askotan jotzen dio pilotari, baina barrura eta nola. Ormabikoa dudarekin bota du Jorgek, Inigo Orueta gertu ikusi duelako, alderantziz irten zaio eta uste dut horri esker tartua lortu duela Inigori barrukaldean geratu zaiolako pilota. Hor eskubiz sartu zinean, postura txarrean jo behar izan du Jorgek, eta sakea itxuli egin die gorriei. Zelako lasaitasuna eman behar duen horrela jokatzeak. Jorgek osatu gabea, baina Inigok
ondo bildu. Orain Matxetek aukera eta hor pilotari joz. Eta agian eskubiz jarri behar zen pilota horri txarto jo eta goiko sarera joan zaio Matxeteri. Hor, zuloa oso ondo bilatzen ari dira gorriak, esker pareta hori oso ondo bilatuz, eta urdinak saiatu behar dira euren eskubiarekin alik eta pilota gehien jotzen. Horra, abiadura. Eskubiarekin ere ederki moldatzen da Imanol. Botela azterrean Jorge. Ormabikoa, Matxete katxetik, galanta publikoa zutik. Aurrelarien buruetatik gertu pasada, baina arrisku horrek hartu behar ditu, markagailuan gerturatu nahi badira. Beraren kontra jokotzen dozunean egin beharrekoa argi eta garbi dago, ze peloteatzen ez duzu ia zer lortuko, eta kauen arriskoak hartu behar dituzu, Beti bai ala bai. borroka psikologiko hori esaten dugu beraren kontra jokatzen dugunak. Ea lan egin behar den, edo gauza ezberdinak frogatu, baina gehienetan emaitza antzeko edo berdina izaten da. Oso ondo eskerrez eta botela azterrean Jorge. Orain arrez ez, baina defentsan momentu oro. Gainera, Oruetak, bere lanak oso modu honean egiten ari da. Txarat askorik sartu gabe, baina pilota zulora gehienetan. Imanolek pala hautsita duela ematen du, bai, kolpe hori apurtu hotxa atera du, eta beste pala bat atera barko du. Beste bat pala eginda duena eta zinta jarrita. Kasu honetan Imanolek nik ezagutzen dut eta beti 3 edo 4 pala izaten ditu puntuan eginda eta seguruenik bere eskaliburra esaten moduan, bere onena seguro ondo gordeta daukala laster datorren Espainiako txapelketarako eta gaurkoan bigarren hoiekin aritzen ari dela. Ondo luzatuta Jorgerena, baina luzegi. Errebotez ere eroso. Eta hor goregi hartu pilota hori. Eta naiz eta eskerrez efektua berantza ezarri nahi izan dion, gora joan zen. Hain nabaria da markatzen duen diferentzia.
Itxela, Orueta, erreboteko zulora pilota botatzen, eta Matxetek gehiagi arrotu nahian goiko txapa joko du. Eskerrak Inigo Orueta ez duela asko entrenatzen, ze bestela? Bueno, azkeneko garaian martxan jarri da, eta serio hartu du aurkeztu diogun aukera hau. Izan ere bera ere suplente lanetan aritzen ari da. Izan ere pilotari titularra bikote honetan Eneko Mena gaztea zen, baina itsasora joan egin zaigu Armintzakoei, eta garai batean kanpoan izango dugu, eta bere suplentzia lanak egiten, Inigo suplente de lujo. Ez da nolareaneko ordezkoa, Inigo Orueta? Ez, eskertu beharrekoa da onartu izan izatea ordezko paper hori, eta hemen finalean agintzen. Bai. Bueno, ikusten ari gara apur bete itxoten zena partido honi buruz, ez? Pena da final bat izateko, bueno, hasieran komentatu gunez, Imanol kantxan egonda, Espainia mailan markatu du diferentzia, Bizkaia mailan zer esaterik, ez? Are gehiago, bai. Eta askotan, zure partidurik onena beraren kontra egiten duzu, eta naiz eta zure partidurik onena egin, 30 askotan ez zara heltzen ere. Bueno, ez dago besterik, lanean jarraitu behar dute urdinek. Bai. Eta behintzat, hau zapore honarekin irten partidutik. Irabaztea zail dago, baina partiduari aurpegia ez galtzea, eta datozen urrengo erronketarako sentsazio honekin geratzea, ezta? Bai, hori da. Hori argi dago. Partida amaitu arte, egurrean. Sake askuan Matxetek. Imanole pega paloa ez dauka oraindik guztiz ziur, eta itxaroteko eskatu dio. Orain bai. Sake ona, baina erantzuna on ere. Seila eutxi Imanolek. Jorgeren jokaldia, luzeegi eta Imanoli aukera eman dio. Orain Ormabikoa, baina azkar eta bizi, ederra Jorge. 3 jokaldi bota behar izan ditu, baina emaitza hortxe tantua urdin. Txokoan lehenengoa, Ormabikoa bigarrena. Eta Zabalean paralelo bota du azkeneko hori. Eta horri irugarren, naita, bai, eta irugarren horretan, bai, tantua lortu. Hil behar dituzu gorri honek, tanto egiteko, Patxi. Hor berriro ere, txokoan, ederra. Bueno, Jorgeren doaiak hor ikusten ditugu. Eta urdinak egia esan da, oso partidu txukuna egiten ari dira, eta lo que pasa que gehienetan ezinean, Daviz. Eta goiko txapara berriro ere Inigori, bigarrena da hortxe goian, jotzen duena.
Eta naiz eta hemen sopelako armaian baten bat guzti zado ez egon, pilota hori argi eta garbi Sopelako armaiak urdinen favore dagoela, da betikoa ez. Ikusi nahi dute partidu parekatxoago. Bai, eta handia pizka bat sufritzea ikusi nahi du. Bai. Pilota hori. Pilota hori txotx horretan jo egin du, kanpora irten da eta biak barruan harrapatu izan ditu. Antxeman ezinak dira Imanolen sake horrek askotan. Arrotuta, Jorgek. Gehiagi Iñigok, Oruetak lauan rebote, eta buelta eman diote tantoari rebotez. Ama! Esaten duguna, gehiagi egin nahian, pilota asko galtzen dituzu azkenean. Mine egin nahian, pilota hori biltzekoa zen, patxi. Bai, lo que pasa que azkenean pelota asko gurutzatu dira eta amorru bizian Iñigo esan dago, izan behar da azkena edo azkenetarikoa. Hor bai, ondo jasota. Baina Iñigok Jorge lekutik kanpo ateratzen dabil, oso atxera etorri behar du Jorgek defentsa lanetan, eta hortik 29 eta 14. Bai, eta sensazio hori da oso esanguratsuak, hauen. Kriston partidua jokatzen ari zara eta 29 eta 14 zuaz. Horbai, pilotaka da ona, Imanolen oinetara, baina botela azterrean ere moldatzen den horietakoa da Imanol. Bere puntu gogorrenetarikoa da hor askotan botela azter hori. Naiz eta azkarret hori berak azkarrago jotzen du. Bai. Kamon ez dakizu, edo gehiago emon, edo jartzera joan. Hor, eskumuturra tolestu egin zaio Matxeteri, eskubian zeukan pilota horretan. Pelota harin dator eta zaila da. Bai, gainera Imanolek bi pilota berdin ez ditu jotzen jarraian eta soro moduan zabiz kantxatik. Hori ikusten dugu, botela azter hori. Rebote zulora. Eutxi. Eta Ormabik hori azkarregi bota du Jorgek. Eta 31 gorri. Ideia ona zen, baina gehiegi arriskatu nahian Iñigo Oru eta gertu zuelako kanpora joan zaio. Eta ezin Ipurdia rebote zuloan Itxatxi eta Matxete tantu gehienetan
frontisera heldu ezinean. Barruan, defentsa hori. Bizi, Jorge, baina erantzuna ona. Hori ere, barru ezin. Lasai egi jodu pilota hori ona egingo zuelakoan, baina ez da frontisera heldu. Askotan hain errez doa, ze faiatzen ditu, ze doa oso komodo, oso... Hainbeste konfiatzen du bere doaietan, ezta? Bai. Eta azkenean pilota erraz batzuk ere... Hor ere, pixka bat berandu irten egin da, eta eskubiarekin eraman ezin. Eta... Hogeira heldu nahian urdinak. Gutxinaka egin behar dira horrelakoak. Ni uste dut, Imanol aurkariak batzutan beraien helburua hori dela, gutxienez erdia egitea, ze... Hor ikusten dugu, botelazter hori nola errebote zulora bidali duen, beste guztiontzako zail doan pilota horretan. Zutani Patxi horretan ona egitearekin nahiko. Bai, nahiko eta soberan. Eta berriro ere Jorgeri gehiegi arriskatuz hormabikoa. Kontra kantxara. Azkenean urtero jokatzen dozunean Bizkaiko txapelketa Palamotxera, badakizu ez duzula irabaziko, normalean Imanol egonta berak irabaziko duelako. Baina, bueno, azkenean helburua batzutan da finalera heltzea eta irabaztekotan finalean irabazi izatea. Dauden bikotekin argi dago Imanol dela inork ere gurutxatu ez nahi duen pilotari hori. Bai, hori da. Baina lehenengo maila honetan maila oso altua da ere, eta hortik finalean egotearen meritua ere gero eta handiagoa izatea. Ikusi izan dugu azkenengo urteetan finalistak aldatuz doazela, ez da, Patxi? Bai, azkeneko urteetan gure pelotariak ere izan dira finalean, eta sortatu da Bizkaiko txapelketaren finalak hemen sopelan antolatzea eta gureneko bikoterik ez egotea. Ez hirugarren mailan, ez bigarrenean, ez lehenengo mailan. Aurtengoan ez duzu sorte hori eduki. Azkenengo urteetan egon zarete final ugaritan, bai? Bai. Eta, bueno, alternantzia hori nik uste positiboa dela elkartentzako ere. Bai. Izan ere, guztioi gustatzen zaigulako gureak ikustea finaletan. Hori da. Hori argi dago. Eta kompetentzia, sanoa denean. Bai, ona da, bai. Eskertzeko da. Eta azken lanetan gorriak, 26 eta 18. Sake bihurria matxetek eraman izan. Eske ganera gehiena edo dana oso errez egiten du eta dirudi bestok egin aldugula. Baina oso zaila da. Kanpotik ikusita agian erreza dirudi, baina erreza dela
ikus daiteke, baina ez da horrela. Kirola oso zaila da, eta Imanolek egiten duen moduan egitea are zailago. Baina, bueno, adina ere urteak aurrera egiten dute, eta, bueno, urteren batean ikusiko dugu Imanol erortzen ere, ezta? Bai, ez dakit no se aiekiko dan une hori, baina ni uste dut oraindik denbora asko pasatuko dela. Pilotari onak datozenaren seinale izango zen, Imanol erortzean ikusteak, beraz, momentu horren zain, seinale ona da ere. Kantua gordo da. Kriston pilotaka da hor Imanolek, Jorgek errebotez ondo. Eta Oruetaren kolpea goiko toldora. 20. urdinentzat. Lehenengo helburua lortuta. 25ean jarriko aldute hurrengoa, Patxi? Ni uste baiet, baina ez dakit ea lortu ez duten, baina zaila ikusten dut. Gozatuz orain Matxete, hor eskubiz. Hor egin behar duena, eskubian daukanean abiadura eman pilotari eta gorriak harrapatzen saiatu. Baina pena orain sakea berreskuratzea eta motz egitea ez da seinale ona. Vale. Hor Jorge behartuta atxera etortzen jona izan du eta pilota eskerreko ormara jantzen. Azkeneko sakea Imanolen eskuetan, txaloak sopelako pilotalekoan. Sake baztertua, Jorge Caires. Imanolek kornabia bilatu. Oruetaren kolpe gogorra. Pilotaka luzea oraingoan. Jorge hirugarren kuadrora arte. Kornabia saiatu. Eta bera joan egin zaio. 40. gorri. Txapela gorri aldera joan da Armintzako elkartera, baina kasu honetan Derioko horma batean eta Gorlizko horma batean eskegiko dute txapela hori Armintzarrek. Urdinak partidu ona egin duten arren oso zaila da bikotea irabaztea. Eta azkenengo partidu honekin, eskerrak eman Patxiri, gurekin egon dela arratsalde honetan. Eta hurrengora arte, Patxi. Eskerrik asko zuei. Ya saben que tiene que venir. Eta azkenengo azkenengo final honen protagonistekin izango gara, Iñigo Orueta, Imanol, nirekin mesedez. Bueno, bikote, lehenik eta behin zorionak. Partidu alanta, aurretik bagenekien favorito zinela. Baina partidu honek ere aurrera atera behar dira, ez da, Iñigo? Bai, neuretzako Imanolekin jolastea plazer bat da, atxelairi konena da, eta
eta plazerra da, beti zoaz aurrerantza eta hola nerrazagoa da, baina bai, jolastu behar dira eta irabazi behar dira. Bai, momentu batean horre aurretik izan dira urdinak, eta ikusi aldi izan duzue arriskuan momenturen baten, Imanol? Barkatu baina erderaz hitz egingo dut. Pues sí, ha habido un momento en el que hemos estado un poco más dubitativos, sobre todo yo que he tirado 2 o 3 seguidas y hemos quizá metido una marchita más, ellos también han empezado a dudar un poco en pelota simple, a querer hacer más de la cuenta y en ese momento nos hemos escapado y luego pues es más fácil gestionar y jugar de cara. Todo el partido de cara, se juega cómodo así, ahora tocará celebrarlo, supongo, ¿no, Íñigo? Imanol. No sé si Imanol preferirá irse a dormir, que últimamente creo que anda escaso de eso, pero bueno, ha sido una final bastante peloteada a pesar del resultado, pero lo que decimos, jugar contra Imanol es complicado, komplikatu da, ezta, Iñigo, kontraran izan dugunean zaila da beraren kontra. Entrenamenduetan eta ikusten dut eta oso zaila da. Azkenean errazak diruditenak be bai, beti datoz bueltekin, ez diozu ondo ematen eta oso zaila da. Bueno, besterik gabe, disfrutau, zorionak berriro ere, eta eskerrik asko horrelako ikustaldia emateagatik. A vosotros, y un placer jugar con Íñigo una vez más. 3.0. Oso ondo, hor txapeldunen hitzak, orain azpi txapeldunak izango ditugu gurekin, Jorge Honda, Íñigo Arana, Matxete jauna gurekin. Bai, bueno, hasieratik bagenekien partidu zaila zela hau, gorriak txapelketa osoan nagusi izan dira, eta, bueno, zer egiten saiatu izan zarete, Jorge? Bueno, azkenean gure jokoa egiten, saiatu gara egiten hasieratik, hori ez genuen zoratu nahi eta tanto azkar bukatzen hasi, baina, bueno, ikusi da Imanol hasi dela dominatzen sakearekin eta guk ez gara egon bat ere komodo frontoian eta hor egin digute takada bat, 12 tantuko edo eta hortik aurrera kontrakorriente jan gara, ez? Partidu zaila. Bueno, momentu batean aurretik izan zarete, ez da Iñigo, ikusi aldituzue aukerak hor min egiteko? Bueno, bagenekien oso zaila izango zela, hori, tantu hori mantentzea, baina, bueno, azkenean ikusi dugu Imanolek kriston jolasten duela eta orduetak be kriston partida bota du. Así que bueno, aurkariak gehiago direnean, zuen partidua ez da batere txarra izan, hortik sentsazioak uste dut ez daukazuela zertan sentsazio txarrarekin joan behar. Eta bueno, datozenak etorkizunean, uste dut joko honekin jarraitzea dela helburu, ezta? Hori da. Kriston, bueno, nahiko lehiaketa ona bota dugu, hasieran pizka bat txarta genuen, baina amaieran oso pozik amaitu dugu, ez? Ondo jolasten, pozik, pilota ondo kontrolatuz, benetan, gure helburua lortuta, ez Jortz? Txarta hasi ginen, galdu genuen, hortik ja pilak jarri genituen, eta hortik aurrera partido guztiak irabazi ditugu, finaliz galdu arte. Oso pozik gaude egindako txapelketarekin, hori, finalera heltzarekin pozik, eta hori. Imanol zoriondu gaur askoz gehiago izan direla. Bueno, eta hurrengo gerturako helburuak zeintzuk ditugu? Bueno, aurten ez gara puntatu palako txapelketara, pala luzeko txapelketara. Orduan orain pare bat aste ditugu deskantzatzeko, ez? Behar ditugula pizka bat, hankak eta besoak pizka bat deskantzatu, eta bueno, hurrengo hilabetean badaukagu Espainiako txapelketa. Nahiko luzea izango dela eta gogorra izango dela, así que han ikusiko gara. Bai, oraintxe hurrengo hilabetean, Iñigo esan duen moduan, bai Euskal Herriko eta bai Espainiako txapelketak astin dira, eta horietan barbintxarrak bereak eman nahiko dituzte. Bueno, zorionak egindako partidagatik eta hurrengotan frontoietatik ikustea espero. Eskerrik asko, Eka. Eskerrik asko, placer bat partidak horrela telebizatu alizatea eta eskerrik asko zuei. Bueno, eta honekin festival edo jaialdi honi amaiera ematen diogu. Orain sari banaketa izango dugu hemen ikusgai eta hemendik eskerrak emotea Tele7ri ere
egiten duen produkzio honengatik, berriro ere El Corte Inglesi eskertzea txapelketa honengatik apustu egitearren, eta ikusle guztiei hortik telebistan edo ordenagailu horrean zaudeten hoiei ere eskerrak emon, frontoira heldu ailegatu hurbildu diren hauei ere, eta hurrengo batean ikusten gara frontoiatik. Eskerrik asko.
Iñigo